Arratsaldeon berriro. Ez da Augusta hau Zarauz da, Zarauzko gol zelaia. Maitagarria, txikia, 9 zulo dituena. Bueno, baina tokia, elegantea. Kantauri itsasoaren pare-parean eta hori ikuspegia, hori irudia. Etaria horratzean, San Anton mendiarekin eta hemen jaiota ez gara nekatzen hau ikusteaz, marka da gero. Bueno, eta beste irudi xilebre bat, non izaten dira beti traineruak epailen zain eta justu balitzen atzekaldean eta gaur danak beste aldera joan dira. Ikusi hor, bandera nola mugitzen diren arduradunen ontzian, ipar ekialdetik jotzen du orain haizeak eta esan dugu irtera lekua, zaila, traketxa eta orain ari dira sartzen azken momentuak ontziak. Lidertzan Urdei bai 159 punturekin, 3 gutxiago ditu Hondarribiak eta 5 puntura da Donostiarra. Oriok 20 puntu gutxiago, 4 hauek ohorezko txandan izango dira eta Getariak, Kaiku, Zierbena eta Kabo bigarren txandan eta lehenengoan orain Santurtzi lehen kaletik, Ondarroa bigarrenetik, Lekitxarra hirugarrenetik eta Ares laugarrenetik. Zailkapenean nola dira, Ondarroak 73 puntu 9. tokian, 59 Santurtzi baino 5 gutxiago eta playoffeko tokian Lekitxarra, azken asteburu oso gogorra izan baizen hauentzat. Eta zuloan Ares, 53 puntu ditu Lekitxarrak baino 11 gutxiago eta 4 estropada bakarri falta dira beko auzi hori argitu eta guztiz erabakitzeko. Esango nuke egundoko estropadak egin behar dituztela. Ez bat eta ez bi. 4 estropada on egin beharko dituzke Aresek eta besten utxen zain egon eta kasurik onenean playoffeko tokira iristeko. Beraz, lehen erabakia hartu du Pelaez jaunak Areseko entrenatzaileak. Mugardosek utzitako ontzia ez dute ekarri, asteburu honetan, edo behintzat gaurko estropada egingo dute honekin, betiko traineruarekin Santa Olaia da Lubrerekin. Bueno, guazen arraularien aurkezpena egitera, lehen kaletik Santurtzi, albistean dago, Esteban eta Biunez biak elkarrekin ari oso gutxitan aritzen dira, bi hauek hortxe gerri-gerrian, oso bi arraulari oso indartsuak, 3. da 4. tosta estriborrean egin zuzen. Bueno, bigarren kaletik arituko da Ondarru, Zelaia patroilanetan eta Makazagan hori da, pasaden astean erikusi genuen, horra, estriborranketik eta Karrelo, 5. eraman du gaur errazti estriborretik, eta estriborrean, hankaurrean, Daniel Aristi. Bueno, eta bestetik ikusirik egoera kaskarrean direla, Lekitxarran entrenatzaileak Aldaik, ibilbide luzeko arraunlarien aldeko apustu egin du gaurkoari begira. Hori da, esate baterako Kepa Ginaganketik, 3. tostan Patxi Bilbao, 5. Koldobi Kaleniz, tosta horietan ibiltzen dut tantza handiena, Aldaik gaur horien aldeko apustu egin. Bueno, eta bestetik Pelaezek, betiko trainerua Santa Olaia da Lubre ekartzeaz aparte, Juan Carlos Martínez kokatu du, hanketik Estriborre. Hori da, normalean Estriborre, brankaldetik eta ibiltzen den gizonak gaur hortxe, estriborranketik, beste datua Mikel, ura dagoeneko gorantz, eta nire ustez, aldiak ere, gero baino gero txikiagoak, baina hala ere, oraindik itxaso handi, metro terdi, markatzen digu guiak. Bueno, behar bada olatu serie hau pasa, eta hortxe, tartean aprobetxatuko dute. Nola tira duen, hori ikustearekin nahikoa da ondorioak ateratzen. Beste batera badator. Horrengo olatua pasatea behar da bidaliko dituzte lanera. Abante denek abantean orain. Zezulo sortzen diren hor, Santurtzi da, pixka bat atzean sartuta. Olatuak ere hortxe egiten dio erasoa eta indarrandiko olatuak. Gaur aplikazioetan ikus daiteke olatuek zenbataineko indarra daukaten eta atzo eta hor da bilen indarru. Badator beste bat. Begira, Santurtziren utzia zerrengo horrela ez da urtetzerik eta pasa arte hori da. Santa Olaia da Lubre untzia Aresekoa ere orain lekuz kanpo dago. Olatu zabal. Zauz kondartzak zema kilometro ditu, 3 eskaz. Uin bakarra da, bere luzera osoan zabaltzen. Hori da, dana bat. Beste bat.
Ze arazo begira, patroiaren postura. Baina horrela ez dituzte jarriko. Eta Santurtzik ezin du, abantean bai, baina miraririk ezin egin. Oraintxe. Bigarren da hirugarren kaleko bi ontziei, Ondarro eta Lekitxarari, txopara. Beste olatua, ondatorren. Beste badator da. Olatu bat pasa eta segidan harrapatu behar da unea. Txuria, erne bai! Santurtzi harrapatu du atzean. Atzeraka nabarmen. Kosta pare bat garbi eta hobekin atera dena laugarren kaleko Galiziako ontzia. Zalantzarik gabe eta korronte kontuetan eta sartu gabe ikusten dugunaren zikinkerien kontuarekin 3 eta batez ere laugarrenak garbiagoa ateratzeko. Orain nitetzeko dudarik gabe. Eta Santurtzi galera izango du eta nolabait urrengo 200 metrotan ere galera izango du. Erdiko jardunean, segunduko atzerapena Santurtzik, gero behar bada bueltatzerako onpoparean izango du, hori errekuperatzeko modua, baina burua beti lanean, eta hasieratik atzean jokatzen bazara, aldapa haundi xamarra ikusten du hor kirolari. Getarian Jaguarekin bi hitz egin ditugu eta esan dugu, kanpo galdean gustagarri antzekoa dagoela, libratzen dela, zikinki dio. Lehenbiziko estopa erdia dagoela benetan txarra. Begira, Jagua, raskado, 3 patroiak, trampaldore igota, brankaskoak. Eta Santurtzi, 4 segundoko atzerapena. Oso txarra ere, burua hotz mantendu beharko dute. Hor, segundu pilaketa hondia gerta ez da. Txantel giroa gaur, Mikel. Alegia toletetan kaltzatu hitza erabeliko dut, ongi libratzeko. Guri izaten ziguten aholako giroarekin. Arra honaren dauka hortzetara, garbi ateratzeko. Dira ba, Horra eta bere mutilak. Patroinanetan Vicente Carpintero. Ondarro eta Lekitxar aurretik, eta ontzi bateko atzerapena dute Aresek eta Santurtzi. Orain Aresek denbora gutxian, segundo galdu ditu. Ditu, Santurtzi lehen aldiz Aresen aurretik. 2 metro batzuk egin eta hor baldintzak orekatu. Orain libratu dira. Bueno, Lekitxararentzat hemen erronka oso latza dago, Ibon. Aurreko asteburutan ematezun, arriskualditik ia kanpo zirela, eta nolakoa den kirola, kalea hau dala bestea dala. Baina biziak direla, Ondarroan gaur 8 bigarren txandan joan ziren, kalterako izan zuten. Kalterako, garbi, bai. Estropararik onena ere ez zuten aterako. Eta konzartu diren berriro. Lehen nioen Mikel, gaur ipar-mendebaldeko ondoko itxaso ondia daukagula. Hemen komeriak izaten dira eta benetan txarra, ipar-mendebaldeko itxasoari haizea ere handik. Nola baite denbora lea patzen zaionean. Iparreki aldekoa sartu da eta horrek beti berdindu egiten ditu. Kontua. Ondarro eta Lekitxarra hor brankaz branka lanean. ¡Anche Guerrero! ¡Garbizkoz kontuz! ¡Aida kanporatzeko! Eta ontzi garaileetan ibili gabeak noski Iñaki errastik entzen baldin badugu, ez? Eta besteak ofizioa oso ondo ikasitakoak, noski osertza aldaire bai. Bien beratzaileak, eta ondaren Orion, Kaikun, Gitaren luzeko astillero, baina eskifaian jende asko dago, esperientziarekin, eta hori horrelako egunetarako funtsezkoa da. 34 paladan bi ontziak. Estira txarrak, arra honen onge egin bezkela. Barrutarren branka behin. Aroztegi zaratu izan dituen kateatzen. Gaurko giroarekin, beti baino gaurko giroarekin bereziki kriminala aurreko hirukoteak, boskoteak atakeko unean kateatu egin behar du zinbili izan bala zibiltzeko branka hori. Kateatu atakeko une horretan. Hala ere, urrengo goitzaldean esnatzen direnean, gerrialdea. Bai, gerrialdea batez ere. Eta horreko giroak askotan, forma zazoian dagoen arraunlariak, jardurak, tendoiak eta bar, kitu egiten ditu. Atzapatak ere bai. Ondarrutarra.
buka! Estiro horretik Makazara horretu. Sei garbita bukau! Arranka Zuntzarraun ekarteko. Arranka iruaz! Bairu markatzian! Bat! Bi atakatik! Bueno, da 50 metro pasatxo, hortxe dira. Bukaera dotorea, begira, nola ekartzen duen, hor, ondo ekartzen duen, ondo arroa, esari gabe. Segi, ekipa, segi! Ea maniobrak. Desken lehian, Orio gortxe eman du kolpea. Bueno, ordurako ere batzuen errenta, baina hor bikoiztu egin du. Ea ziagoak, Ondorra bigarren kaletik. Pasa ondarroa joan eginda. Lekeitio, Ares ere bai, eta Santurtzi begira, Mikel. Beno. Hor bada zerbait, Hor bada zerbait. Hori ez da kasualitatea, Lautik lau. Dana joan dira. Geixiago, gutxiago, lautik lau. 5 eta 15 ondarroak, 5 eta 17 lekitzarrak, 5 eta 19 Aresek, 5 eta 22 Santurtzik. Erdi orain, 4 segundo ondarroa lekitzarrari, Santurtziri 8 bederatzi, Ares 7 orain. Ura gora, auskalo, errepunpak, hau badakigu zurrunbilo tokia ere bada, Zarauzko ondartza hau, baina hemendik gure ikusle deia argi biltzeko, lautik lau, maila hontako treneruak. Pasatzen direnean, hor zerbait bada. Argi dago hori. Ondarroa irten da ongi, Arazoak arazo, Antiguako amak orain begira zer errenta hartu duen. 5-6 segundo lekitzarrari. Eta... Erabat begira, Paborrekin nola sartzen den. Pabor giroa erabat, lehen kalera Garbi ondarroa sartu da, errenta badu, 10 segundo. Eta Santurtzi eta Aresen lana ikusi behar du orain. Bata lehen kaletik eta Ares laugarren kaletik. Eta lekitzarrak 5 segundoko galera, gogoratu azken aurrekoa dela lekitzarra zelkapenean. Eta 5 puntu daudela lekitzarra eta Santurtziren artean soterakoen alde. Irudipena daukat, Mikel, gaurko indarrek. Aizea, zurrunbiloak, korronteak, laugarrenetik lehenbizikora ari direla egiten. Nola baitere, Donosti hori aldetik, Getari arantz. Arrankarako nesitxea tezkate! Barri olatu bila! Ara, xagua. Saltatzera! Iñaki Goikotxea, lekitzarren patroia. Pistola, segi! Ondarrutarra, errentaren jabe dira. Santurtzi lehenengo aldiz traineru bat arezi, 3-4 segundo ere da. Balantza. Irauntzia balantzak hori Faborrei eskatzen die patroiak, begira, bultzakako indarrean. Ari da hor, topera. Ipar giroa bezala, 4 segundo. Post ere bai. Hemen lekitzarra. Buka! Pistola botau! Garbistriba apur bat! Ezitxea taskaten! Ares erortzen ari da, Olaturen bat hartu Santurtzik eta 4 segundu 5 ere bai izan dira momentu bate. Santurtzik palizan galdu du dezente, Bai, eta gero hemen badaki zer datorkion. Bigarren ziago egiterako garaian berriz ere zaitasun oso handiak. Nola nahi ere irudipena daukat, emanaldia hasi ezkeroztik, hasi dugunetik, itxasoak egiten duena, itxaso handia dago oraindik, baina goxatera. Anteia buia markatzen diguna, metro bat, 1,2 olatuaren altuera, eta periodoa 10-etik etxita 9,7. Begira plan horretan, izterrak nola doblatzen dituzten, hankalana, denek. Untxeskoa. Bai. Genaro Zelaia patroilaneta. Lekitzarra eta Santurtziren artean 7-8 segundo. Hori Lekitzarraren ikuspegitik oso garrantzitsua da, ona, Santurtziren ikuspegitik arriskutsua, tartean beste ontzi batzuk kokatu daitezkelako gero. Oso garbi, ondarroa, arraunean. Garbi eta luze. 34 paladan, Itxaso handia bai, baina lantzak irorik ez. Gintero, begira, Santurtzeko patroiak ere, ze arazo, trainerua hor, zikingune horretan, eta lantzak entzeko.
Tarteka olaturen bat hartu dute, oso urruti. Ordena, Barrino! Bota Barrino, atzera! Dispara! Zigor dituen 6 segundu beharko ditu, maniobra irtera horretuko duena kontuan hartuta, azkena ez izateko, hirugarren luzearen hasiera. Bueno, Ziabogan, Ondarroa eta Lekitxarraren artean 2 segundu genituen, orain 5, egia da, Ziabogan hartzen den denbora, gurutzatuta daudenean dela, eta beste lan asko falta dela gero, zabiadura emateko. Ondarroak, ze puntu eman dio. Bai, geure begiz ikusita, geure begiekin ikusita, tarte oso polita. Azkarregi saldu hartu arraun txikia. Bai, denbora askorekin. Julen Arostegi. Bai. Eta, olatuan dator Lekitxarra, a ber, Santurtziere badator. Lan erditan. Begira, Ondarroa. 10 eta 25. Une txarrean olatua Ondarroari. Une oso txarrean. Lekitxarrak 5 segundu gehiago, 10 eta 30. Santurtzik ere orain, orain nola eman abiadura traineruari. 10 eta 30 Santurtziri. Eta orain ari da Ares, olatuarekin. Bueno, hainbestean, pixka bajoan dira. Eraman egin ditu, olatuak. 10 eta 51. Ziaboga ostean, hirugarren luzearen hasieran, Ondarroa Lekitxarrari 4, Santurtziri 10. Eta Ares, hainbeste galduta ote dator Ares. Hogeita 7-8 markatzen du GTSa. Ikaragarri, izan da galera hori, bigarren luzearen amaieran, orain Zamuruka ikusten dugu, hau, ondamendioa da, Ferrolterrako entzat, ondamendia, Jaun Andreu. Bueno, Lekitxarrak eusten dio, Ordago, burruka. Ezkaitarrak, kostaldeko adiak eta egurra. Egira, treneruak balantzaka, Gogortu ezina. Denek ere. Osertzaldai estriborrei eskatuz, Estriborrei. Aparruratz baborrei. Ez dakit hor barruan. Ze balantza treneruak. Baina bestek ere bai. Denek, Mikel, gaurko giroarekin hori gogortzea da kakotakoa. Horrelatu estriborretik, nabarmen. Ikusteko bea dago. Bai, horixe. Batipate Aresen ontzi urdin horretan orain lanean jarrutea. Ez da posa handirik izango. Lur jota. Itxaropen izpi txiki bat baldin bazuten, hori ja, bigarren luzea horretan, joan da, kareletik ondoratu, hor beheraino. Orain Lekitxarra eta Ondarroaren abiaduran doa. Begira, Santurtzik orain, Ondarroa Lekitxoarekin zer daukan galdu. Nire ustez, erdia Ziabogan eta beste erdia hasierako txampa. Bai. Estriborre eskatzen die. Habla Luka, remala! ¡Largo estribor! ¡Lekitxo 1! Animatzen bere mutiak Arpintero, Lekitxo hurbil dala. 34 palaterria. Momentu batez 3 segundura ziren. Nire ustez arraunean oso txukunere. Beiramen, pasa ezina. Hauen motel. Se pasa ezina. Etxipena, jota. En 2 vamos a llegar a atacar. 33 pala eskasean. Hori baino okerragoa da, Lekitxarra eta Santurtzi, 2 segunduko tartea dago hor braikaz. 2, 3. Orain azkarren Santurtzi doa. Bai. Santurtzi orain airean doa, 5 metro oraindik. Kanpora iristeko. Eta ikusi dugu, lehenbiziko Ziabogan zer gertatu zaien 4 ontziei. Ea orain, patroiek hori, zuzentzeko modua. Hemen Antiguako ama. Ora ikusiko nuke nondi dabiltzan, ea izeak sartu egin dituen.
Ze 10 kilometro dibera dago, Emakumeen txandan, bataz bestekoa, 9,3 izan da. Orain dune honetan, 8-9 kilometro iparreki aldetik markatzen dizkigu kilometroak. Orduko 10 kilometrotik bera. Hau ekipo! Une honetan. Segi ona! Segi bai! Garbita segi! 3 metro. Borobila segi! Segi magoiz da! Eta horre eta petralduta. Segi! Garbiztimor, arranka barriro! Arranka barriro! Ea nola Segi! enfilatzen duten, ez da, horre patroiek eta horrekoa ikusita. Arazoa izaten da askotan, ipar-ekialdeko aizonek sartzen bazaitu, gero ziabo gara, patroiek ezen dutela nahi beste guruta sartu. Hori izaten da arazoa. Iristibor! Ba! Atzeinak iguazen atzea! Atzea! Zela jau. Ba! Ba! 100 metro pasatxo, hortxe dugu ba. Segita segi! Balizatik bueltan ez dira, tarte berean izango, zait iruditzen. Azken ziaboga izango da orain. Segi balizarte! Segi balizarte! Tarte agora, bost ondarroak, Gaiulen! Segi babor! lau bost, Segi babor! hortxe dago tarte. Ea, gurutza gota sartzen duten. Orain ere Juan, aira, Orain ere, aukera. Lekitxarra ere bai. Lekitxarra ere bai. Aira. Eta Santurtzi ere bai. Gehiago orandi. Lengoa, Mikel, lengoa. Berdi. Bai, hori zen. Hor bada zerbait, Hor bada zerbait. 16 eta 6 ondarrutarrentzat, 16 eta 10 Lekitxarrak, Santurtzik 16 eta 14. Ares, falta zaigu. Bai, beste pixka batean faltako da. Babor! Oraintxe, hemen dira, Ferrolterrako mutila. Hauek ere bai. Baita ere. Kanpoko 8 ziabogetatik, gehiago gutxiago, 8 ziabogetan, ontziak atxera egin ditu. 16 eta 18 harrigarria. Aresek minutu dikora galduta. Eta orain Lekitxarra poparian joan da. Ondarrutarren bila eta atzean geratu dena oso urruti. Santurtzi zer den, Lekitxarra begira. Airean dator. Estropadaren burua. Ondarroa harrapatu. Eta Santurtzi ere egin da ziaboan, Bai. Porru egin du. Ziaboan horrek Santurtziko sotera. Eta aurrekoan ere bai. Anolatuan Lekitxarra. Lekitxarra begira. Ara, abizua, bandera astintzen epaia. Bai. Ababorrera bidali du. Kaletan dabiltzan. Lekitxarrena. Bai, hanka gilera dauka. Hanka hortik bestela urgin aterako dio, Berriz txuria. Guztora segiko luke ba. Argi pala horiek. Bai. Ea ikusten dugun epaia. Bai, hori atea dio. 3 segundo. Nire uste esperantu. 3 segundo. Lekitxarrak 3 segundoko zigorra izango du. Zer diren kontuak, Lekitxarra zeren indizetorren, bere ontzia estriborrera bideratuta. Ondarruko ordezkaria, etorri da epaimaira, esatera, izu zer da hau. Nire ustez, epailea berandu nire ustez. Hemen errepikapena. Hor urdinarekin zegoen da pala jotzen, gurutzatuta. Eta aurten famatu ditugu epaileak gaur ez du asmatu, nire ustez. Zelaiak baborrera jote du. Bueno, hori ikusiko dugu, baina ate hori aurten zabaldu dute epaileak. Ara berriz ere, edo errepikaldia dago hau. Ez hau zuzenekoa da. Errepikaldia. Ez dute, bai. Jau, urrundu dira. Bueno, Ondarroa eta Lekitxarraren arteko gorabera hori, 3 segunduko zigorra Lekitxarrentzat, eta orain parean datoz. Ara olatua, antiguako ma, begira. Ze abiadura, ontzi bat atera diotida batea. Eta ez du askatu. Orain bai. Santurtzi urruti geratu da 17, Ares 35.
Lekitxarrak arriskuak hartu ditu. Arriskuak erabaki dute. Eta, bueno, asko errekuperatu dute, baina 3 segunduko zigorra gero. Begira orain, nola dakarren zelaiak xagua, orain bizkora ingo luke Goikoetxeak estriborrera, baina, ustez, bueno, bakoitzak berea egin behar du, ez, bere klubarentzat. Noiz eta zailkapena hain bero dagoenean. 6 segundora tartea, 6, eta beste 3 zigorrarekin, hor da beste olatu ondarroak, beste olatu eder ba. Begira, Makasaga patroiari laguntzen. Pabor lana dago, pabor lana. Ondarrutarrak ondo ari dira, orain konfiantzarekin eta... Ana, Makasaga, patroiari lagundu. Estribo rankekoa, 20 berriz. 7 segunduko koska. Ondarrutarren alde. Alako zuloetan, estriborrak tiratzea kalterako. Eta momentu honetan Lekitxarra playoffeko lekuan da eta Santurtzi 10. sailkapenean bien artean 17, Keniru 14 segunduko diferentzia dago, hor beste ontzi pare zartzeko arriskua badago eta horrek era berotuko du sailkapena. Haze ondoratu den Santurtzi. Zuzio honetan, ziabogetan, kanpoko bi ziabogetan egin dute pekatu handia. Hor da, Antiguako ama lehen txandako azkarrena. Aurrea sartu du ia, aurrea sartu du. Bai, 21 eta 15 ondarrutarrentzat. Olatuarekin dator Lekitxarra. Bai, 7 segundu gehiago, 21 eta 22 eta 3 segunduko zigorra ere bai. Hemen da orain, Santurtziaren Sotera helmugan, olatuarekin baita ere. Bai, Santurtzi. 21 eta 40. Eta Ares bigarren kalera etorri da. Aresek badaki, aldaketa ondatik ezpada, gaur puntu bakarrarekin itzuliko direla hotelera biharkoari begira. Bai, Ares. Oso urruti, 22-0-2 Galiziarrentzat hartutako denbora eta Lekitxarrari jarri dizkiote, 21 eta 22ko krono almugan gehi 3ko zigorra, 21 eta 25, Ondarroa Lekitxarrari 10, Santurtziri 25, Aresi 47, iragarkien ostean, Kabo, Getaria, Kaiku eta Zierbena izango ditugu lanean, bigarren txandan, berehala gatoz. Agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztioi, Zarauzko 45. ikurrina dugu jokoan Euskolabe Ligako 15. jardunaldia da, eta lehen txandan Ondarroa izan da azkarrena, 21 minutu eta 14 segundo, bigarren Lekitxarra. Berez, estropada garaian, 7 baina 3ko zigorra izan dutenez, 10 segundora. Santurtzi 3. 25era, 4. Ares 57ra. Ea Sara Gandara protagonisteken dugun, bai ez esan didate barren lineatik, aurrera Sara. Genaro zelaiarekin gaude hemen, bueno, zorionak. Zerrik asko. Estroparen irakurketa bat nahiko nuke. Estropa borrokatua, itxaso mogitxua eta, bueno, borrokatua, baina gaur hasieratik pentsatzen ginen eta handi irabaztea eta behar ginala eta pozik, handi irabaztea. Kanpoko zeabogetan danak pasatu zarete, Bai. Ez da erreza, azkenian olatua tokatzen bazatzu, espazatzu tokatzen, askotan arriskau nahi dezu, baina olatua tokatzen bala ikusi dugu, ze pasatzen den, ziago gautzetzen da, orduan, aseguratzea juten mazea ere, zabaldetzen zea. Baina, bueno, alzan bezala hartu dugu da, gero barrura. nola bizi izan duzu Lekitxarrarekin gertatu dena? Bueno, gu gure kaletik guazen, eta gu bazakin kalia defenditzu behar ginula, eta beura gure kalian sartu dira, eta, bueno, hor momentu baten joindo barraunak, eta
Gero berriz ere bakoitza bere aldea segitzu du, da hori gure kalian gozen, da gu gure kalia defenditzu du. Genaro, zorionak, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko zuei. Hemen goazen orain azken protagonista entzun eta gero bigarren txandako ontzien aurkezpenarekin kabona ipagarriena ababorren boubeta dela tirandik itxatutako mutila hanketik. Hori da, eta horre ekarri du Daniela Abuin, babor espaldara ekartzea eta gainerakoan bazkez prestatzaileak, eutxi egin dio, Mikel. Azken asteetako egiturari. Bai, eta Getarian Larrañaga dirudienez gerriko minez edo ez? Horixe izan Kanpoan dugu, entrenatzailea. gerritako junturak eta kargatuta eta mina duela, eta beraz, Delaoz, Usin, San Sebastian, Estriborreko 3., 4. eta 5. postetan. Eta ontzi indartxo atera du kortak, behar bada elorri eta jarri du hor beste estropada asko ez ditu egin aurten, beste urte batzutan bai, baina hortxe da Baborren espaldan. Hori da, Babor espaldan, 2. tosta Baborrean Alberto Landa, Estribortik ere ibiltzen den mutila eta gainerakoan Estriborrean, Pascual Berriro ere hanketi, Daniel Gartzia espaldan, eta aba. Bueno, eta guazen orain Zierbenarekin eta Lazkano patroilanetan eta Sergio Montenegro falta da gaurko honetan. Hori da, eta Palazuelo zanketik Fernando Ruiz, 2. tostan, eta gaur berriro elortegi bera, 2. tostan dugu lanerako. Begira, kabo, batez ere lehenbiziko kale honek, ze zikinkeria daukano. Santurtzi gertatu zaio lehen eta, bueno, ea orain. Begira, askatu egin du estatxa, Lazkanok, bai. Ezin eutxi estatxari. Oso txarra dago, oso txarra. Batez ere hemen, hemen esan nahi dut, irtera puntu honetan. Olatuak 1,5 metro terdi momentu honetan. Bueno, ea ba, gune egokia hartzen duten irterari begira. Gero iruditzen zen, Mikel, olatu ondiak izan ditugu hor, 2 metroko olatuak eta bar, Zarauzko badiara ondartzara sartu, eta hori guztia, nolabait ere, ustu egin behar da, ondartza. Eta ateratzeakoan eta hemen, ikeragarrizko urlasterrak sortzen direla, eta indarrak gurutzatu egiten direla, asko eta asko. Txarra benetakoa. Begira, kaboren aurre hori, Nola, koazta behin eta behin agertzen duen trenerua. Bueno, epaimaitik lasai daude, une Estatxa egokiaren zain, beso altxatzen ari dira Galiziarrak, daudela irtetzeko moduan. Zia, eta estatxa hartzera Galiziarrak. Olatua, batez ere, 4. lehenbizikora, Ea, estatxa hartuta dira danak. Aurreko txandan 8,9 kilometro orduko, lehen txandan haizeak izan dako abiadura. Eskutatu egiten da, pentsa. Eskutatu egiten da trenerua. Eskutatu bat. Gehiago datoz. Argi, orentxe ba, orentxe. Aurreneko kalea, aurreneko kalea hori. ¡No, puta, salir! Claro, ezin dio eutxi hainbeste denboran hori eskatzen du. Estatxa ez da luzea, eta ezin diola eutxi. Zaila da. Begira, treneruaren atzeko koazka hile. Asko azintzen ditu itxasoak eta horrela serie hau amaitu arte. Ea, honen ostean behar bada. Begira, orantxe, begira, arraunare atera egin zaigu, Bai. Lehenbiziko kalea oso txarra dago. Hauxe zen momentua, baina berriz ondo kokatu arte, alperrik ari. Sigue seando fútbol. Begira, olatu etortzen denean. Chapa babor. Bai, dilindalan kolumpioitako bezala ibiltzen du. Que vaya. Horra, a ver, si voy yo feliz, paramos otra vez la salida. Eta iruditzen zait, Mikel, gauzak hobetze aldera, eta orain egitea erresa da. Aurrera begira, izan daitekela horrelako egonetarako, estatxa luzatu, eta margen gehiago dugu lukete kontroia. Aldatu egingo litzateke orduan luzera, ez da? Pare bat metro, edo... Lehorreko epailea itxasoko epailetako batekin berriketan ari da, irterari begira. Hauxe ez da, momentu txarra. Begiratu, beste 3 trenerun atzeak eta kaikuren abarka, Kaborena.
Erne, bada torbeste olatua. Orain. Askatu egingo du. Orentxe. Bai. Semaforoa, berdea, alden bezala, eta Santurtziri gertatu zaion moduan, Kabo hasiratik kaltetua eta atzeratuta. Eta ezkerrak koefiziente txikiko mareetan gabiltzan. Hori da, 33koa. 33koa. Pala, baina. Aspaldiko apalen. Getaria, segundu bateko errenta hartuta. Bueno, Kabo hainbestean, irtera, hainbestean. Hor da Kaiku. Ikusteko bai polita, baina lanerako oso traketsa dago gaurko eremua. Eta maniobretarako eta lehen ere ikusi dugu, Nadeta Agirrek agintarien ontzire egotzeko orain Kabok ateratzeko. ¡Mierda, sentar el bote! ¡Rematando! ¡Una! ¡Una! ¡Remata, Esquivón! ¡Dos! ¡Tres! ¡Remata! ¡Cuatro! Hogeita hamazazpi paladan Zierbena. ¡Seis! Palazo los primeros eginez. ¡Siete! ¡Ocho! Eta animatu behar dira Zierbena onarekin, baina maila eman gabe orain artean eta denboraldi aurrera doa. Hala ere, 3 segundotan dira, lautrainerua. Hogeita hamasei paladan Kabo, Getaria. Hogeita hamalau pasatxoan. Ontzi hauen artean, Getaria da indartsuena, 5:88 punturekin, Kaiku 9 gutxiago ditu, eta Zierbena urrutiago dago, 52ekin, koska handia, 8. Kabo. Nola harrapatu dugun, Unaxe Izagirre, Estriborrera begiratu. Kaiku orain bagorrera. ¡Ahí vamos! Zortzireun metro oraindik, brankaz jarduteko 2 minutuko lan egin dute, eta konparaketan aurreko txandako garaia izan den Ondarroa baino segundu bat azkarrago doa Getaria. Hora, oso gauza esan duratua. Kaikuko estribor espaldan metakrilatozko palka bat ikusi dugu. Horrek esan nahi du, kanporantz hortik, amuratik sartzen dela. Eta batez ere orain, iparrekialdeko olatu hautsi hori nagusitzen ari dela. Kaiku 3. kaleti doa, 4. Zierbena Getariaren parera etorrita. Biak Ondarroa baino segundu bat bizkorra. Gira Getariako paborren paladak zeinen garbi ateratzen diren uretatik. Garbi. Gaurko giroarekin. Bate zaparrik eta zipristen dira. Indarra kudeatzeko, zan duzu agindua. Kaiku 5 segunduko galerarekin. Kaiku eta Kabo orain Ondarroa eta Lekitzarraren atzetik. Eta hau oso albiste ona da Lekitzarrentzat batipat, Ondarrutarrentzat ere bai, baina Lekitzarra playoff-olekuan da, eta hor bi hauek jokatuko balira, oso albiste ona litzateke hori Lekitzarrentzat eta txarra Santurtziarrentzat. Oso txarra. Orain, txanda honetan iruditzen zaindu beharrekoa, haizeak iparrekialdeko itxasorrek barrurantz sartu dituen. Zergatik, gero ziaboga hartzeko, enfilazio egokia izan dezaten, patroi. Gure katamaran hau da, onzien aldamenean, 0 kaletzik eta neumometro aie daramate, eta 4 kilometro orduko aizea markatzen dira. Ez da momenturik indartsuena aizeari dagokionez. Aizea edo beste zerbait, balike korronteak edo euskalo. Segundo bat, Getaria eta Zierbenaren artean, Ondarro baino 3 bizkorrago, Bi 3 azkarrago. Zer esan duen, Denentzat. Denentzat mugitzen dela. Eta orain arte batez ere, Estira. bakoitza bere kaldearen, estriborraldera bezala. Egira, Kaiku eta Zierbenak ondo enfilatzen duten ziabogarak. Enfilazioa iruditzen zait, hobea daramatela honetan Kabok eta Getariak, Kaikuk eta Zierbenak. Getaria posik, Getariarentzat
etxekoa eta gero Zarauzkoa, estropada eremua ederki ezagutzen dute, hemen inguruko gora bera denak eguneroko jardunean, eguneroko prestaketa lanean hortxe, erabilia da, baldintza danak ezagutzen dituzte eta ziaboga, Taria eta Zierbena, ia gaurretik. Zierbena paria zerbait, ondo, nahiko txukun, iruta lau kalekoak, zabaltxeagoa. Nire ustez, lehen esan dako, zeragatik, gurutzatuago sartu dira Kabo eta Getari. 5 eta 10 Getariak, 11 Zierbenak, 5 eta 14 Kabok eta 17 Kaiku. Eta begira Kaikuren palka hori, estribor espaldan. Eta maniobra ostean Getaria Zierbenari lau tira batean. Eta Kaiku bederatziko atzerapenarekin. Ondarro baino bost azkarrago orain Getaria. ¡Sigue, Babor, Lazkano. ¡Ahí vamos, equipo! ¡Ahí va, nivel solo! ¡Vámonos, nivel! Zierbenak ¡Ahí va, edatua du, nivel vuelta! ¡Rema! ¡Rema y babor ahora! ¡Rema y babor! Begira. ¡Rema y babor! Bai. ¡Sigue, Hortxe olatu. Bai. ¡Ay, acabando! ¡Acabando! Bueno, bestera, baina orain, azkarren Zierbena dator. eta Kaiku erortzen, bederatzi amarreko zerarekin. ¡Acabando, babor! Lekiltzarra eta Santurtziren artean orain Kaiku bakarri dago. Kabo bizkorrago doa, izuntzakoak baino. Hau Luzia de kolatua, kandu nase. Zierbena Getariaren parean, ¡Sigue largo, estribor! ¡Sigue! ¡Equipo! ¡Atención! ¡Remata 10! ¡No remata 10! Lana eta hemen burua hotz, olatua, begira. bestea. Zierbena estropadaren buruan. Aurreko txandako garaile izan den Ondarro baino lau azkarra. Olatuan, Oso ondo ari da, Zierbena olatuan. Eta karakteristika gabazka mutxak, begira erantzuna. Bai. Hoi erantzuna. Olatu luzea gainera, Zierbenak, Getaria zuloan. Eta zer den, laugarren garratik, Zierbenari da, Getaria bigarrenetik ere bai, eta bien tartetik doa Kaiku, eta hauek ezinean. Bueno, sorgin keriazko daude, Mikel. Asko. Itxasoan. Ara, horze. Ara, zoren bat badu. Bai. Zer gertatu zaio? Nik uste betiri. Eta galdu, Edo kateatu berro da. Bai. Pasa eta gero berriro ekin dio. Zandora zoren batu. ¡Favor, equipo! ¡Es salsa! Inau silbeti bigarren tostan. Hementxe irudia. Ezin garbi atera. Hori izaten da. Eta orain. Hori da. Barkatuko digu. Hori garbi ateratzea, helen esan dugu zeinen garbi ateratzen dituzten. Hor trabatzen bada, eta olatuan gertatu ezker hori, olatua galtzeko artea izaten da. Lau segundo, Zierbena, 3-4 Getariarekin. Kabo amarrera, Kabo Lekitxarra baino segundu bat bizkorrago. Eta Lekitxarra eta Santurtziren artean Kaiku dago kokatuta. Kaiku txanda honetan apal, Eta iruditu zen, eskortako arela indartxu atera duela gaur, Pestañarekin, Getariarrak. Zuluan 34 pala terdian. 3 segundu, hor dago, Getariak gainditu beharreko koska berriz ere buruan kokatzeko. Zierbena eta Getaria Ondarro baino azkarrago. Eta Kabo Lekitxarraren denborata. Estrapuzko nioa, bukaeran, Hor da txanden arteko konparaketa. Horain Getaria, Getaria berriro burua. Begira erantzuna, Galipoena. ¡Ay, remata ahora, Boya! ¡Remata! Eta burruka lehiakor honetatik biak ari dira gara irtetzen, biak. Kabo bederatzi hau dut irutraineru. Eta Kaiku urrutiago oraindik. Ze palantza ontziek, Ze aska bezala, hori txarra. Lazkano edo Izagirre duzten badu, kanporantz bultzakako indarrean, gainean doan seinale, orainez, hor, indar klase hori egin dionean. Oso luze hona ari dira egiten, bai Zierbena eta Getariare. Urratua,
Izan ere, titarea bezala mugitzen da. Gehien mugitzen dena izango da. Erle bat bezala. Equipo acabar. Koloreare horrelako zea duta. Lau segundo, Zierbena eta Getariaren artean. Ea ba, maniobra garai honetan. Eta Kabo hemen zikinean. Vamos atrás, Kabok orain gune txarra du. Raúl Gartziak zenbat leno hartu du, lehen arostegi bezala xe. Arrauna. Segurutik jo nahi eta... Noin bestean. Ea olaturik etzaien tokatzen, Amarreta hogeita bi. Ondarroa baino hiru gutxiago. Getariari olatua ziagoan, begira. Hori txarra. Kabo kere... Bara, joitzaio, eta osta libratu du. Osta libratu du. Eta minik hartu ez duenean. Oain zuzentzeko lanak. Lehenbiziko kokatu da bere tostan da oantxasiko da raunean. Lehenbiziko kale honetan zer da, batez ere lehenbiziko honetan. Zierbenak 10:22, Ondarroak 10:25, Getariak 10:27, Elkitxarrak 10:30, Kabok 10:37, Kaikuk 10:54. Equipo, 5 delante de Getaria, saca pecho. Bueno. Begira diferentzia, Zierbena Getariari lau, Ibon. Estriborretik hartu ez duenean, Kabo. Estriborretik hartu ez duenean. Hain bestean. Tarrauna errekuperatu egin du. Cabeza al arpa. ¡Ay, amplio! Eta palitzarekin gora bera, Palitza mugitu. ¡Enganche! Bueno, badute denbora. ¡Sigue! ¡Esto da! Bai, baina tokia oso txarra dago hori, Biurria, oso biurria. ¡Acaba! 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 Ea ba, ¡Acaba en bloque! Zierbena Getariari lau bost. Eta Getaria orain Ondarroaren kronoak markatzen dira. ¡Estira ahora! ¡Va! ¡Eso es! ¡Ataque! Kabo eta Kaiku Santurtziren atzetik une honetan. Santurtzi baino 3 motelago Kabo eta Kaiku 9 motelago. Iruditzen zait, Mikel, urak buelta hartu duenean, haizeak bera egin duela, itxasoak ere bai, baina urak nahaztu egin direla, kogotu. Lehendikan ere bat zeuden nahiko naziak eta... Nahaztu egin direla. Hortxe da. Hor, txaloa merezi duena Duarte da, Duarte patroiak eta noski arraunari guztien laguntzarekin bideratu du, salbatu egin dut zeago. Delante el segundo, cabeza de regata. Sigue. Une gozoan orain, Galipoak. Nivel y estira. Aspaldiko estropadarik txukunen egiten ari dira, Galipo. Begira Kabok eta Getaria. Nire ustez, argi eta garbi, zikina esai esteko. Eta gero ziagoan gurutza duta sartzen. Bueno, Zierbena txanda egokimenpean hartuz. Talde honi, nola baitere urtea ziran Eskatu beharrekoa edo eskatzeko modukoa. Zentxe tarterik haundien Getariari, Brancas, 6 segundo da bitraineru. Eta lehenengo kaleko balitza hori. Zagipenik, Lan pixkat izango dute, Lan pixkat eta lan txarra. Lan oso txarra. Orain baliza jartzen azte. Jakin beharko genuke zehazki zein den zeaberia klase dagoen, Zazpira doa diferentzia. Zierbena Getariari zazpi. Ondarroarekin konparaketa, eusko garbirazgarria lentxandako garailari 9 segundo Zierbenako. Cadena y grande. Entra al sitio ahora. Orain ari da, estropa da usten, ¡Ármate! ¡Ataque ahora! Nola bukatzen dute. Harrituta nago, Kabo Santurtziren denboratan dabil, gutxi gora bera, eta Kaiku atzerago. ¡Estiro! ¡Estiro y Franco, tío! ¡Adri, contigo! Ekitxarakoak orain, bai arraunlariak eta jarraitzaileak Kabo eta Kaiku animatzen izango ditugu, indar guztiekin. ¡Juega Getaria, equipo! ¡Ey! ¡Vamos! ¡Silencio! Aizeak ia Vamos eramaten arriba, du, la máquina, Une honetan, kilometroa markatzen duena, 7 kilometroko abiadura, 7 kilometro orduko. Mikel, Ibon, entzuten? Bai, zara?
Baliza lehen da biziko kalekoa hautsi egindala erabat. Hautsi, ez dago balizari. Ordezkoaren bila joango ziren. Baliza txiko askatu aldazara. Hala behar du. Dana askatuta, dana. Dana. Jokatzeko zugarrizko lana da. Ez dakipa orain. Sigue atrás, Dani. Baliza ekarri, txikotak, aingurak eta horretzen zirutzen denbora dagoen. Sigue estirando, estamos en Moya. Sigue. Eiak eta batzordekoak hemen ikusten ditut. Keskatuta, berriketarekin eta... Atrás. Atrás. Ama. Atrás. Atrás, Raúl, cerramos, 10 segundo eder Zierbena Getariari. Ai, rema. Eta Getari ala eta guztiz ere, lehen txandako garaili izandako ondarroa baino bi azkarra. Sigue más. Markatua askoz ez ere markatuagoa orain, Bai. Eta justu irterako balitzak dauden Une hontan. toki honetan. Arraunerako askoz ere gozoago 15 dago. eta 52 Zierbenak, ea Getariari zenbat, 11. Koska dago. Jugarren maniobra. Eta kalea libre orain. Nahi duena egiteko. Lazkanok. Eta kabo... no salgas, cabrón. Nola eman abiadura, Alarga. Vámonos. Eta hortxe doa orain Kaiku, kabo 22 segunduko atzerapenarekin. Begira, Santurtziren denbora markatu dute. Hirugarren Ziabogan. Oinase batean gaur Kaiku. Txanda irabaztera atera eta... Zerbait okertu da. Ea ba, Santurtzi eta Kabo, gero Kaiku eta azkena da Ares. Aresi ateratako diferentzia Kaikuk, 7. momentuz, 15 segundokoa. Eta Zierbena joan da. Zierbena gaur egoera ederki aprobetxatzen ari da, eta 14 segundoko errentarekin ies egin. Hor Rolandua, patroiaren postura horretan. Urteko estropadarik borobelena izan daiteke behar bada. Eta, begira, konparaketan, ekitxarra eta ondarroa, gero Kabo eta Santurtzi. Ekitxarrak agian lortuko du. Santurtzi puntu pare bat, agian 3. Santurtzik izandako galera kontuan hartu, zor barruan izango dira tartean beste ontzi bat edo. Ana, patroia, 38 paladan, eta Rolandua. Eta Kabo ere oso urruti, orain, minutu erdiko atzerapenarekin txanda honetan. Faborrei eskatzen die, behin eta berriz. Faborrei eskatzen dienez. Ahí va atrás. 15 delante. Sigue con el peso. Diferentzia ikeragarriak. Ahí vamos. Atrás. Uste dut kaleari eusten ari zaiola. Egin duena pixka bat bakarrik ez du horren. Ea ba, lehiaketa batzordeak egin bitartean, alegin bat egin behar dela baliza jartzeko. Eta bestela, araudia jarraituz erlojupekoan eta seguruenik pinaka jarriko ote dituzten. Atrás, equipo. Minuto de concha. Perfección. 1. Etaria ere nabarmen ondarroaren denbora hobetzen. Ahora, equipo. Ekitxarra eta Santurtziren artean orain Kabo, baina Kaiku ere hortxe ari da, segunduak errekuperatu nahia. Oso bizi, Zierbena, Han elortegi, Olatuari jotzeko ginez. Vámonos, equipo. Ahí va atrás. Ofizioa behar da, horrelakoetan, teknika ere bai eta burua hoz mantentzea, baina esperientziak balio du ikaragarri. Beste Zierbena bada, Bai, gaurkoa bai. Arte ikeragarriak, bere txanda. Claro, Faborrei. Ara, gobernatu ezin egin. Han estriborrankekoetan kaurikoa. Bai. Biak. Ongi Pascual eta Lortegi, azkar ikusi. Rema, equipo. Estropa ere mua asko ari da, gaizto. Bihurritzen ari da, Eta ikeragarri zelebrea, haizeak bera, baina urak buelta hartu duenean. Begira txandenarreko diferentziak, Etaria orain ondarrutarren denboratan. Ea ba.
Kaiku Santurtziren denbora markatzen, Momentu hontan, Lekitxarrak 3 puntu jango lizkioke Santurtziri. Bostera hasi du, bira hurbiltzea, pausu balitzateke haientzat. Zezulo, ze koska. 100 metro! Horda Zierbena! Olatuak Getariak ikeragarri hartu du orain. Getariak hartu duen olatu orain. Askatu ez duena. 11 segundora hurbildu da. Orain Zierbenak. Hortxe da Zierbena, ze abiadura! Bai, ikeragarria. ¡Equipo, ya estamos! ¡Dale! Bai, ez egin dio ya. Ikusten segundora. Zierbenak aurretik errenta du Getaria. Getaria ere Ondarroaren kornoa hobetzen ari da. Bigarren kaldera, Zierbena. Bi kaldera etorri da. Hor da azken txampan. Hemen Getaria. Zierbena helmugan. Bai, Zierbena. Azkenean falta den balizaren tokira lehen kalera. Hortxe orain Getaria. Getaria, Zierbenak 21-0-0, Getariak 21 eta 10, Ondarroa baino 7 gutxiago. Hemen dator Kabo hirugarren, guztiak, Kabo kale horren jabea zen, baina Kaiku hirugarren kaletik lehenengo datorri da. Hemen da Kabo da Cruz, bai Kabo. Kabok 21 eta 30 Lekitxarraren atzetik, Santurtziren aurretik. Hemen dator Kaiku. Hor da Kaiku. Bai Kaiku. Eta Kaiku Santurtziren atzetik. 21 eta 57 Kaiku Santurtziren atzetik eta Arezen aurretik. Aurrekalariak. Hau da bigarren maniobra. Sartu du, Arrauna joan zaio. Arrauna egan egiten. Hor igual trabatu da Arrauna. Eta hor, bai, baborren baten Arrauna trabatu da. Bai. Eta ondora. Ondoratu da, Baliza ondora joan da. Olakorik, baliza ondora. Desagertu egin da. Desagertu egin da. Bai. Itxasoak irentxi balu. Olakorik. Bueno, Jaun Andreok, Zierbenak markatu du referentzia 21-0-0 horrezko txandako begira. Lehen kaleko balitza hori kokatzen aleginduko dira. Ea ze nolako albisteak ekarretzen ditugun, iragarkien ostean. Aurrera, lankideo. Arratsaldeon berriz ere, batzuk egan egiten, beste batzuk ez dugu esango ondoratzeko zorian, baina itxasoarekin burrukan eta asko sufritzen, eta baliza bai, baliza Urazpian. Alakorik orain di, Mikel. Urazpian. Libratu eta urezalean bai. Begira hor goikaldetik hartutako irudia. Horrela dugu zelkapena 2 txanda jokatu eta gero, Zarauzko lehen jardunaldia da hau, Zierbenak bigarren txandatik denborarik honen 21-0-0. Getariak ia 10 segundu gehiago, Ondarroa 13, Lekitxarra 24, gero Kabo, Santurtzi, Kaiku eta Ares. Eta horrezko txandari begira, lehen kaletik Hondarribia, hori erabaki du zozketak, baina baliza falta da, 10 minutuko tartea horixe dute lehiak eta batzordetik adirazitakoa, eta 10 minututan baliza hori behar bezala jartzeko modurik espadago, eta zaila dirudi, erlojupeko formatuan botako dituzte, bigarren eta 3. kaletik horrezko txandan aritu beharreko danak, eta hasi nahi izaten da bukatu ingo dugu. Lehen kalea Hondarribiarentzat, bigarrena Donostiarrarentzat, 3. Urdaibarentzat, eta 4. kaletik Orillo. Zara Gandara hitza eskatuz dugu, uretatik aurrera. Aitor Lazkano, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, cuéntanos cómo está la mar, sobre todo por ahí fuera. Pues en cuanto salimos ya desde la salida levantando unas paredes de la ola de la Virgen y afuera ya pegando para todos los lados la ola. Era un trabajo constante, no se podía relajar uno.
Después de Raciaga te escuchábamos pedir a Babor, ¿no? Sí, la ola entraba mucho por Babor, necesitaba mucha ayuda porque si no cruzaba la tren entera, necesitaba mucho trabajo del equipo. ¿Tú crees que habéis hecho una de las mejores regatas de la temporada? Por sensaciones igual de que veníamos teniendo, igual sí que hemos mejorado, pero el puesto a ver lo que pasa, porque en Bilbao hicimos cuartos, si no me equivoco. A ver hoy qué pasa. Bueno, no sé, cuando salen estas condiciones de mar, ¿no? De viento, de cambio de marea, de todo, pues no sé qué se puede hacer, ¿no? Por lograr un buen resultado. Sí, eso es, nosotros hacer lo nuestro, que al final es lo importante, ¿no? El trabajo del equipo y luego pues, que salga lo que tenga que salir. Es que ricasco, Aitor. Zuei. Aitor Lazkano, bere lanarekin pozik eta hemen marinelak, esperientzia handikoak, bizkorrak, baina gaur azterketa oso zaila dute. Hau da, buiaren azpikaldean, 3 txikota izaten dira, 3 aingura edo, bueno, 3 pixu handiko zerari lotuta, bai, arritzarri lotuta. Hemen berriro. Harrigarria, Hemen berriro, bigarren ziaboga, lan Ospa erditan, egin dio, eta hor gora bera izan du Cabo da Cruz. treneruak jodu buia, eta buia desagertu egin da. Treneruak buia joduenean, buia begira, nola irentzi duen. Eta trainerua berak ere kalteren bat izan espadu. Ez zuen izango, zeren normaltasunez jarraitu Bai, dute, bai, eta bai. ondo bukatu dute, baina Alakorik oraindik, gero arrauna errekuperatzera. bueno, hainbestean moldatu da. Kable askatu zen. Hainbestean moldatu da. Jose Ríos. Bai, demoraldian zehar gehienetan aldaketa batzuk egin izan ditu, baina gehienetan bera da. Kable askatu hitzaio ara. Askatu arraunaren kainaberatik ez, kareletik askatu zaio. Bueno, ea zer gertatzen den, buia hortxe da, orain bere lekura eraman. Marinela, txapelik ez daukadalako, Mikel. Goi mailakoa, hori hor behar bezala azkar jartzea. eta Bai. irudipena daukat, oso garbi daukala honek, zer egin behar duen. Zer egin behar duen garbi, bai. Orain, baliza botado, eta orain egin behar duena da bere tokira ekarri, 3 txikota horiekin, nola baitere, Ta azka eta tira egin. gero seguru asko, irtera azkarra edo ez behartzeko asko egoera, zeren ala moduz jartzen badute eta tiraka lehen bezala, 3-4 minutuko lanarekin, hori atera ingo litzateke, baina ea ba. Bueno, baliza bota dute, orain bere tokira ekarri behar. Ez nuen nik fede handirik, Ez nuen fede handirik. Bueno, Eta orain, hori da, orain. Txikota korapiloekin eta bere tokira ekarri. 3 txikota horiekin, nola baitere, batetik askatu, bestetik tira. Gaur toporra forik ez dago, baina mendik esango diote. Lehorretik emango dizkiote aholkuak eta agindua. Ikuskizuna ematen ari da. Bai, Marinelau. ea ba. Zizuna hona, Bai. Txoratzen nago, ari begira. Giro honekin. Ezin zaio gehiago eskatu, kirolariak ere, antxe, lasai, errespetu osoz, egoeraz jabetu, batzu nahiago izango dute, erlojupeko formatoan estropada jokatzea, beste batzuk ez, eta hori interes asko daude. Ikusirik nik esate baterako, baina asterako, lehenbiziko kalea, asterako esan dugu zikinago zegoela. Danak ari dira sufritzen, bai Santurtzi lehen txandan, bai Kabo bigarrengoan. Nadetek ere zer esan diguen, lehenbiziko 2 minutuetan nola joan diren zuluan sartuta. Hori da, horiok emakumeen lehia, hortik irabazi du, baina hala eta guztiz ere, lan asko eginda eta sufrikario handiarekin. Ea ba, erloju aurrera, eta bestetik, beroketa lan hori eta prestaketa lan hori, bueno, 3-4 minututan, eusteko ondo, baina egia da, euriri gabe eta gaudela, eta temperatura alde hortatik, ez dela... Aizeak epera egin du. Bai, eta, bueno, baldintzak, hainbestekoak. Nik bi arazo ikusten dut, batetik tentsio kompetitibo hori galtzea, baina, bueno, hemen goi-mailako kirolariak daude, halako egoretan askotan egondakoak. Eta gero bestetik, giro honekin, ontzi baten egoteak bakarrik, gorputza, asko zigortzen duela. Nik, buia... Bai, uste dut. Jarri ingo dutela. Hala dirudi. Bai.
txalupak duen, bueno, bere ontzi horrek duen kokapena ikusita ematen du ez daudela urruti erabateko konponbidearen bidean direla garbi dago. Gero horre banderatxoa daraman kerten hori jarri. Bai, hori tira batean jarriko dute. Bai. Behin azpiko lanak egin eta gero, beste hori azkar egingo du. Bueno, gogoratu, sailkapena nola dugun, lau indartsuenen artean, Hondarribiak 156 puntu ditu, goitik Urdaibai liderra 159 eta 3 puntuko tartea Urdinek Hondarribiarekin eta 5 Donostiarrarekin. 20 da Orio laugarren tokian eta Orio Morezko txandako fijo bat izan da gehienetan, nahiz eta koska ondi xamarra den. Bai. Dana bukatzen dira. Ea ba. Esan dut baina, bejon deiela. Bejon deiela. Bai, horixe. Lan una, eta bizkor. Hori, fundamentua hori, atera dutena. Estatxa ere ordu, estatxa ere txiko talda hori. Nik bestea, Mikel, jarriko nuke, estatxaren zeran, ertzean, bai, ez dakit zerbait heltzeko egokiago izan daiteke. Hor, bai, senoren bat, uste du seno badakarri daukatela zerbaiten. Ez dauka zerre, soka hor, bai, korapiloren bat, senoren bat egin, eta... Bueno, ea. Klubetako ordezkari azalpenak ematen are da Beni Silva, eta esaten du baliza ikusteko arazoak, hori Hondarribiarrek diote. Ikusi egin behar duela patroiak ondo urrutitik eta espaldin badago baliza bere osotasunean. Hori da, Mikel, hemen ari dira esaten, alegia baliza jarrita bai, baina bandera jarri behartzaiola, kanpotik ikusteko zera, patroiak, claro. Buia bakarrik ikustea. Buia bakarrik ez, zerbait kertenen bat edo jarri beharko liokete. Bueno, asmatuko dute, behin irtera eginda hor egongo litzateke 10 minutuko tarte bat, hor lanean jarraitu alizateko. Zaleak ere, danak begira, albisteen zain. Ez da ekipa, ez da ekipa zer gertatu behar duen hemen. Kontua da, hautsi egin baldin badu, eta ala zirudien. Bandera eraman egin du. Bai. Bandera eraman egin du. Puntia bere lekura ekarri dute, Hori ondo dago. Puntia bere lekura ekarri dute. Hori ondo dago. Orain gora bera, hor... Ahor, maztatxo. Artola jauna, Zarauzko Arraun Elkarteko presidentea. Karri du. Bai, Karri du bizkorrasko. Artolari ere bejon de jola da. Bai, horixe. Fundamentu hori. Bai, horixe. Bueltan lanean pronto. Danetarako dago gainera. Bulegoko lanerako bakarrik ez. Edo zein gauzari Gure aurre. sekulako laguntza. Begira, elastikoa kendu, hausi eta bandera. Horretxekin jarriko dute, emergentziasko bandera. Hori da, arazoa daudenean, imaginazioa eta burua hotz konponbidearen bila. Mikel, lehen ere ikusi ditugu Marinel Piskorrazkoak, nik gaurko hauekin, benetan. Ez ditugu nahikoa goraipatu. Hori da hori, lana fundamentuz ateratzen. Enbataren aldeko zaleak ere begira, goitzean aritu da, eta bueno, bien bitartean kirolariak hortxe ditugu erne, gogora dezagun orain arteko denborarik onena Zierbenak markatu duela, bigarren txandako garaileak, 21-0-0-64. Bai. Bere elastikoarekin, Bigarren Getaria 9 segundora, hirugarren Ondarroa lehen txandako garailea 13, laugarren Lekitxarra,
5. Kabo, 6. Santurtzi, gero Kaiku eta Ares. Ea ba. Ea orain Kertena, horretxatxi beharko dute. Lehen kaletik aritu behar dena Hondarribia da. Eta alden bezala. Hori fundamentu hori orain. Zartu. Beno, ea orain, zer dioten, hemen Hondarribiako ordezkariek. Askoz gehiago ezin da egin, 10 minutuko tarte batean. Zur eta lur nago, Mikel? Bai, txikiagoa da, baina, bueno, behintzat erreferentzia bat. Arrazoia zuen, Hondarribiko ordezkariak etorri denean urrutitik ikusi egin behar da, olatu hauekin eta buia eskax, baina orain, bueno, behin-behineko bide honekin, horari dira aztertzen eta berriketan. Eskutsua dagoela, entzuten dugu hor azkitik. Ea ba. Erlojupekoa diote hemen, Erlojupekoa izango ote den, ala dirudi. 3. kaletik. Baina zergatik, zein da arrazoia? Venga, pues. Perfecto, listo. Lehen kalearen baldintzak gutxieneko maila batean ez ote dituzten ikusten. Hondarribiak ez omen du onartu, ezta? Listo, guazen area. Listo. 3. kaletik, erlojupeko formatoan, banaka. Eta normala denez, zailkapeneko apalena joango da lehenengoz, eta liderra Urdaibai, azkena gero. Bueno, alegina egin dute. Honek ekarriko du, Harrigarria, baina azkenean bakoitzak bere interesak ere hortxe ditu. Argi dago konponbidea alik eta azkarren egindako maniobra baten ostean eta alegin baten ostean ez dela beste enparekoa, baina saiakera bai, saiakera egin dute, buia jarri dute, behin-behineko Mazda eta Zapia ere bai. Orain kaldera da, eta bakoitza bere erantzuna izango du. Lehenbiziko kale horretako puiak gutxineko bermeak eskaintzen alditu. Alegia, buelta hartzeko eta. Bueno, erabakia erlojupeko formatoan aritzea da. Hemen okazio handi zamarra izango da horre. Araudia aterata, hortan ari da, Beni Silva. ¿Cómo lo ves, Pérez? Vamos a ver. 2. da 3. Kalearen artean erlojupeko lana, amaiera, 2. eta 3. hor egin ardela, eta hortxe ari dira, momentu honetan, klubetako ordezkariak, batzuk konforme, beste batzuk haserre, eta beti gertatzen den bezala zalaparta handia. Horra baliza, zorioneko baliza hori. Lehenengo Osorio, minutu bateko tardeak gero Donostiarra, Hondarribia eta Urdaibai. Hemen okazio handi zamarra izango da gaurre. Baliza bere lekuan dago, baina kaldera gutxineko baldintzak eskaintzen alditu. Hori da. Bai, baina lehiaketa batzordeak hori erabaki baldin badu, horretarako dago, teknikarloko komite hori, eta erabaki dute azkenean, batzuk entzun, besteak entzun, buia nola dagoen da, lehen kalea nola dagoen ikusita, erlojupekoa, 3. kaletu. Ekarriko du honek, koka kalantazkoa. Baliza Kertena motzagoa da. Bai. Koltsoirik ez du, koltsoirik gabe eman izan dira ziagoa. Oso zer esango du. Bakoitzak izango du geure iritzia. Bai. Nik uste dut ez duela merezi, ideia horrekin jarraitzea. Orain batzuk eskatu dute sosketa, araudia jarraitzen duen sosketa egin behar da horrelako kasotan erabakitzeko ondo dauden balitzen artetik zein erabili. No tenéis forma.
bien bitartean minutuak aurrera, eta gorabera, ustegabeko gorabera, Zarauzko ikurriñari dagokion lehen jardunaldian, ohorezko txandaren atarian. Momentu Zierbenak denborarik onena 21-0-0, hori hobetu behar da, lehen jardunaldi honetan 12 puntuak eramateko. Arratsalde aurrera, ura gora. Orain Donostiarrak eta esate baterako, Zierbenako eta ari dira esaten, Oriotarrak ere bai. Zozketa egin behar dela, ikusten dut lehiaketa batzordeko arduradunetako bat poltsatxo askoan hartuta. Zalaparta latza, eta ea irtenbide bat topatzen duten une batetik bestera. Zozketa bat egin behar dute, erabakitzeko ze kaletatik jokatuko den. Ondo dauden kaleen artetik zein erabiliko den. Bueno, hau ere bai. Orain berriro ere artikulua irakurri eta berrirakurtzen ari irapintza. Bai, baina zenbat buru, hainbat aburu. Eta bakoitzari komeni zaiona, hori gehiago azpimarratzen, kasu hauetan ia beti gertatzen den bezala. Ea ba. Ez daude konforme. Ea ba. Hor dira bien bitartean kirolariak. Hondarribia eta zozketarekin egin beharko dute aurrera. Donostiarra hemen. Bueno, Zara, inguruan baldin badituzu kirolariak orain hanka egin dute gainera, estropada eremuaren erdikaldera. Eztabaida gauza bada, baina bakoitzeko mutilen kaltetan baldin badoa, hori ere kontuan hartu beharko. Kale zozketak ekarritakoa, hori izan da lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Orio. Getaritik bandera batek hartzen ari omen dira. Hori ari dezaten, Getariarren. Azkar ibilitare, minutu asko joango dira kareletik. Eta 8:00 gaur egun albistegiaren garaia da. Jaun Andreok, momentuz atzerapenarekin ohorezko txanda, 21-0-0, 74, Zierbenaren erreferentzia da baliogarria. Getariak bigarren kronoa markatu du, 21-10, lehen txandako garaileak Ondarroak, hirugarrena 21-14, gero Lekitzarra, Cabo da Cruz, Santurtzi, Kaiku eta Ares. Bandera ekarri omen dute, Hor dator ziztu bizian, zodiak bat. Zera, balizatzaile bera? Hala dirudi. Balizatzaile bera. Hala dirudi. Ziztu bizian datoz. Bandera jarriko dute handia, maska ezberdina da, baina ea ba. Ea ba. Eta buia ere, nik uste dut orain zuzendu egin beharko luketela Ibon. Arazo bat bestearen atzetik dator. Me dicen que están desalineada también. Zuzendu egin beharko litzateke, ze itxasua bere lana egiten ari da, eta besteen marratik pitin bat barrukaldera dago, Bueno, ea ba, azken alegin bat hori behar bezala kokatzeko. Horako liskarrak azten direnean, eta bakoitza bere interes hurbilekoak eta mantentzen eta defendatzen azten denean, Mikel, zaila da irtenbide bat, eta nik uste du zirte osart erabakitzeko momentua dela, eta hori egin beharko luketela lehiaketa batzordetik. Adi-adi ari nahi hemen jarraitzen, zer ari den gertatzen, eta bakoitza bereari erreparatzen dio. Tematu bakoitza bere interesekin. Lehiaketa batzordea presionatu eta presionatuz.
Bueno. Ea ba. Bandera jarrita dago, baina orain izan behar duguna da baritza, osotasunean pixka bat aurreratu dagoela, bai. Hori konponduko du, Hori tira batean zuzenduko dute. Ea ba. Bueno, espaldi alakorik ziren izan. Bai, zorionez. Uria mugitzen dela eta okazio ikurri handiena. Bai, baina... Hau eta pala jotzeak. Zalaparta, atzerapen handia. 2015an, hemen gertatu zen gora berarekin, bai, izan tirabira, orduan erabaki zen aurreratzea. Ea ba. Que se va a remar, contrarreloj. Que sí, que sí. No. Orain berriro erlojupekoa diote. Esaten du Penny Silvak. Bolak ateratzen. Bola. Bola, se va a remar así. Bola. Batzuk ezetz. Hori Donostiarrak eta Ordaibek diote baliza badagoela eta bandera badaukala. Bai, baina... Hori da euren argudio. Baina lekuz kanpo dago une honetan. Lekuz kanpo dago. Laugarren kaletik erlojupekoan. Hori dio orain Beni Silvak. Garai batean Kabo Dakusen prestatzaile, orain lehiaketa batzordeko arduraduna. Laugarren kaletik eta erlojupeko formatoan egingo da. Eta banaka, eta zailkapen nagusiaren arabera, lehenengoz Oriok egin beharko luke, gero Donostiarrak, jarraian Hondarribiak eta azkenik, erreferentzien jabe, noski, egungo liderra Urdaibai. Minutuko tartean, eta 35, eta ea lehenbailen lanerako pronto diren, bestela minuturen bat lapurtu beharko genioke albistegiari, eta berdin da guk zer diogun, Ibon. Kontua da, irtenbide bat ematea, librea da, klubakoitzaren jarrera defendatzea ere bidezkoa da, eskubidea hortxe dago, baina estropada eremua horrela dago, batzuk erlojupekoaren aldeko apustua, beste batzuk atzerapen txiki batekin hori zuzendu izango litzatekela, eta erlojupekoaren aldeko apustua da. Erabakia berak hartu duela, erabakita dagoela, laugarren kaletik erlojupeko formatoa. Bueno, hemen iritzia emateko ere bagaude eta neurea esango du, iruditzen zait orain. Lerrokatuta botatzeko, arrazoirik ez dago ez botatzeko. Pere lehenbiziko paliza hori pere lekura ekarri beharko lukete. Bai, pare bat metro, 2 metro. Hori da nire iritzia. Bai, baina ordezkarien armaila horretan izan diren iritziak eta bar, behin segurtasun falta badago eta behin martxan hasi eta gero gertatuko bariz goraberaren bat, agian lehiaketa batzordeak hori kontuan hartu eta erabaki du. Baldin badaukagu bermatuta estropada egin ahal izango dela osotasunean, hobe lehenbailen erlojupeko formatoan azte. Nik uste dut hortik jo dutela. Bueno, Oriotarren eskifaiarei buruzko informazioa pantailetan ikusi dugu eta azter dezagun beraz Orio izango da, sailkapenean laugarrena denez, aurrena hasiko den erlojupeko lanean, eta gaurko honetan Arostegi hanketik jarri du entrenatzaileak Jon Salsamendi jaunak. Hemen Donostiarrekin ari gara, gero xehetuko dugu hau dena, eta Donostiarren artean, bueno, esan daiteke kuadrilla sendoa edo, Enika López kokatu du Istriborren laugarren tostan Nakazagak. Eta hemen Hondarribian redondo falta da gaurko honetan ere. Hori da, eta beraz, bueno, azkeneko asteburuko eskifaiaren alde egin du, hortxe ikusten dugu Izarra alde bosgarren tostan eta espaldan, zera, Gorostiaga. Bueno, eta Urdaibai, hemen txeda,
Calleja eta Kaion, erritmoa markatzeko, eta portugues. Bigarren tostan portugues. Ojeda ere bai, espalda. Eta Istriborren, Martinez bosgarren tostan, eta espaldan Gentza Zubiri. Ea ba. Hau txarra arraulari entzat, hainbeste denboran, zain egon eta gero. Hau txarra arraunketan entzat, ligaren zat eta ikuskizuna maite duten entzat. Baina, kirolarien larruan jartzea noski ez da erresa eta protagonista nagusia gaie dira, begira, adibidez muskuloa berotzeko eta Nando Rua esperientzia handiko gizona ikusi dugu hor astindu batzuk ematen, bere besoei eta izterrei. Hortuka ospu egiten da, beroketa egin azkeneko unean. Ea ba, nola erantzuten duten. Bueno, erlojupeko lanari egiteko, laugarren kaletik sosketak hori erabakita, hortxe da, hori jo. Ea ba. Epailek oraindik jartzeko agindua, 2 minutu barru hasiko omen da. 2 minutu barru hasiko direla lanean. Orio, handik minutu batera Donostiarra, gero Hondarribia, eta azkenik Urdaibai. Estados atentos con el minuto ya en nada, estamos ya para poder salir. ¡Vamos! Ea ba. Avance, babor. Arraularia prest. Baborra, aurrea. Eta klubetako ordezkariak bakoitza bere lekura joan da, batzuk eserita, beste batzuk zutik. Hemen garrantzituen Mikel, Lanerako prest, Ibon. Bukaeran, nondik sartu behar duten, alegia 3. kaleko pulla hori, estriborrotik utzi behar duten. Ze tentsioa arpegi, Zuarria. Tentsioa galduta, erreskuratu egin nahi. Bueno, bukatu dira gora berak, erabaki hartua dago, eta lanerako prest dira hori jotarra. 30 segundos. Bueno, tensa, guay. Va, nahikoa. Prest dira hori jotarra. Nivel askatzen du etxe goienek. 20 segundos. 20. Va, stop. Argi. Gehiago ezin da. 10 segundos. 10 entzuten dugu epailea. Aurrea, estribor. Estriborrei. 2 segundos. Now. Gora berdea da eta hasi da horrezko txanda jaun Andreo. Ara, zanbulu hori hor, gogorrazkoa. Zerapen galantarekin, ekin dio hori jo. Referentzia, lehen ziabogan, Getariak 5 eta 10, gero azkarren izan den Zierbenak 5 eta 11, hurrengo biak Zierbenak, bigarren ziabogan 10 eta 22, eta hirugarrengoan 15 eta 52. Elmugan 21-0-0. 42 paladan Orio. Zara zo hirugarren tostan, eta altxerri eramandu, bigarrena, 5. tostara. Jon, alegia. Hemen irteeran Donostiarrak prest. Juanes, Zabombe, seguí. 10 segundo. Itera ustelarekin kontuz, erlojupekoan 10-ekoa da, zigorra 10 segundokoa. Balekoa. Bai, garbi. Hor da Donostiarra. Horrekoa bigarrena, Igor Makatzagak prestatutako taldea. Txampan, horretik, zeharo etzan gabe. 48 paladan, minutu. Giro ere gozatu egin dela, giro itzen zen, Aizea batez ere. Naturaren izango da, Ibon. Bestea. Ongi petraldua dago ba. Eta ekarriko duena. Bai, seguru. Seguru. Aprovecha este caso. Ara. Baika, ara. Kaiz diaze. Hondarribia Acaba irtera. estribor a la ola. Terrible. Segundo berean. Segundo barru. Aprovecha. Segundo bat. Puchatu. Ea ba. Olatua, justu orain. Listo, avante. Mira ze balantzea, Bai. Olatua libratu du Hondarribia. Gero sorte izan du. Hor da Hondarribia.
Zainkapeneko bigarrena gogoratu. ¡Vite, proa! ¡Arrastra! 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 Esaldai berriro, bere tokian esan berruen, hirugarren azkeneko urte hauetan aritu den lekuan. ¡Mira, acabar! Lanean dira indartsuenak Orezko txanda erlojupeko formatoan lehen balizak gora bera izan eta gero, eta ordu laurdeneko tartean ezinezkoa izan da, berriro beste baliza bat hor behar bezala jartzea, buia bai, baina urrutitik entzela ondo ikusiko, eta azkenean lehiaketa batzordeak irabakita erlojupeko lana du. Momentuz Donostiarrak kronorik onena segundutxo bat Orio eta Hondarribiari. ¿Listos? Badoa, Torneo Urdaibai, lidera! Erlojupeko honek gauza bat ekarriko du, Mikel. Denak kale baretik, beraz gaur ezberdintasun diferentzia gutxiago izango dira, untsien artean, argi eta garbi. Momentuz, erreferentzia Donostiaren aldekoa da. Segundutxo bat besta aurkariei. Roita bi paladan. Andoni Campos ere errekuperatuta. Bizpairu astean egon da. ¡Sigue estirando! ¡Lanza atrás! ¡Lanza! ¡Oh! ¡Erra, Hogeita hamabost paladan. Txure batean ongi bukatu. Donostiarrak segundu bat Urdaibai eta Hondarribiari bi hori. Bira, bate presari gabe Donostiarra, Zer raunketa. Ontziak gogor egin da. Bi, beste palada bat. Hogeita hamalau paladan, Donostiarra. Egia zein ingat. ¡Terrible! ¡Ahí, Joseba! ¡Ahí! ¡Ahí! ¡Va! ¡Mira cómo navega! Tubia eta Leiva, ritmoa markatuz. ¡Bum! ¡Bum! Markarekin, marka txikiarekin Donostiarra. ¡Salto estriborrak! ¡Ahí! ¡Ahí! ¡Bum! ¡Bum! Erreferentzia Donostiarraren aldekoa. ¡Bai! Oraintxe Hondarribia Donostiarrarekin parean. Segundora Urdaibai eta Orio. ¡Va! ¡Va! ¡Terrible! Orio ziagoan. ¡Va! Orio Perez zuen, laugarren kalea. Zierbenak bost eta 11. Aurrezketariak bost eta 10. Abisua. Mira, ez du bat ere tira, Oso paleko eri ziago hori. Beharra buelta esan du. Bakarren batek esan du, perak esan du, txegurinek. 5-0-5, orain arteko kronorik onena. ¡Atrás! ¡Buca! ¡Luce, Gutilla! Orain popa erako. ¡Luce! ¡Luce! Donostia. Bueno, Donostiarra eta Hondarribia berdindurik. Urdaibai eta Orio bi segundura. Bultan ez tirala izango, Mikel. Seguro, ez. Gorko gironekin. ¡Para! ¡Tres a Hondarribi! ¡Tres a Boya! ¡Bat! Berdi begira, hor palada bat esku batekin nola egin duen. ¡Sí! ¡Mueve el cuerpo! ¡Tiru! ¡Kentotika! Hondarribiri bat. ¡Seguima borrak! Giru esan du orantxe ¡Seguima borrak! gure armailan, bakatu gure panelean agertzen dena batekoa da. Itxi, Trabesten duenean, oraintxe. 5-0-3. Aiguarretako! Orio baino bi gutxia. ¡Atera! ¡Bat! Hor giroak giro baino gero garbiago. ¡Pase por tú! ¡Va! ¡Va! ¡Sigue! ¡Va! ¡Atrás! ¡Ahora! ¡Solo picar ataque! ¡Picar ataque! Ara. ¡Ay! Hondarribia. ¡Atrás! Momentu hontan, Donostiarrak bat Oriori, bi Hondarribiari, 3 Urdaibai. Hogeita hamabost paladan, ama Guadalupekoa. ¡Sigue largo! ¡Sigue largo! Luze eskatzen du, Claro, sartuko gara lehen baina. ¡Arrastra va! ¡Arrastra bi! ¡Arrastra ido! ¡Atento, Galde! Oraintxe abisua. Maniobra Galderri, espondari. Beran dutxo, Pasa, eta.
Nire ustez, oraintxe. 5-0, bostean gelditu dute Bai. kronoa, hain zuzen Orioren denbora. Con esta, ¡Vai! Laizter hasiko dira. Barrura antzolatu agertu. Beira. ¡Vete, proa! Bigarren luzean jadanik berdeak, eta badoa, poliki, Bo Bizkaia. ¡Atrás! ¡Ay! 15, va! Hogeita hamalau pala terdian. Repa! Donostiarrak segundu bat, Orio eta Hondarribiri, lau Urdaibairi, ea Urdaibai maniobra. ¡Eso es! Abisu a Laizter, azkarateri. ¿Estás listo? Bentxe. ¡Sigo! Atzetik izango da, ¿Sigue listos? Donostiarren atzetik. Trabesten duenean, Txedoaz, bai, bentxe. 0 zazpi. ¡Vale! Beraz, Donostiarren zate, 5-0 bostean Hondarribi eta Orio, 5-0 zazpi Urdaibai, lehen luze horretan. Ahora. Ea orain. Urdaibai, laugarren litzateke ez da? Ziabogan. Hor, ziaboga bai. Orain Hondarribiak segundo bat Orio eta Urdaibairi, bi Donostiarrari. Bate persaria, begira. Sigue. Hogeita hamabost paladan. Hemen Bermeotarra. Ahora. ¡Dale! ¡Atrás! ¡Va! Estriborra badiru die, Mikelari dela egon kortzen horre. Hor gentza zera eraman da. Bai, Azken asteetan apustu hori dira. Oso gutxi mugitzen du estriborra. Sigue. Sigue. Ahora. Hori olatu izango du, Olatu ederra. Bai? ¡Ay! ¡No tirar más! ¡Sigue respirando! Claro, bere batean segitzeko. ¡Seguro! ¡Ay! Zuloa, eta orain jarriko zaio. Ahora. Orain jarriko zaio. Hor dira Bermeotarra. ¡Bola larga, Charlie! ¿Listos? ¿Listos? Bai. Solo mírate. Orain erreferentzia Orioren aldekoa da. Urdaibairi bat, Hondarribiari bi, Donostiarrari 6. ¡Va! Hor poparian olatu eta bar. Orain zuloan ia gendirik Orio. ¡Salto! Orain olatu, ¡Seguí, Merino, suelta! ¡Ahora! Eta Donostiarrak eta balizara poliki hurbiltzen Orio. Erlojupeko formatoan. Abisua kanposi. Ongi trabestuta bai. Bai, arazori gabe. Baitu zirbenak 10 eta 22 markatu du. 10-0-6 Orio. ¡Ojo, equipo! 10-0-6 Orioren denbora. Poparean ikeragarri etorri da Orio, Ala dirudi. Bigarren Urdaibai batera. Olatua. Begira, hor zagartzazu. Patroiari lagundu. Urdaibai 3, Hondarribia 5, Donostiarra 11, hori da GPS-ak ematen digun datu sorta. Orioren aldeko. Horatu behar da, Oriok irabazizuela erlojupekoa, lehen jardunaldian Bilbon, Ibaitzabaleko uretan. Hogeita mazazpikaladan horre ikusi dugu. Guadalupeko eta Donostiarra. Ahí va Zuluan. Prepara. Tentonika. Orain txabizua, berdiri. Segi Baborrak. Gaur zenbat lehenago ari diren prestatzen aurrekalariak. Bai. Denak. Burro eskarramarekin. Trabesten duenean geratu. Segi oraindik, segi. Oraintxe. 10 eta 14. Boska, Segundo. Luze bakarrean. 10 eta 14. Tak, sale beretik ari dira danak. Ea ba. Une honetan, kronoak Orioren alde. 8. Urdaibai eta Hondarribiri. 9 Donostiarra. Ahora. Urdaibai, Puskatxarrean, zikinunean. ¡Ay! ¡Repa! Orgo. ¡Listo la larga! ¿Listos? Osta pasatzen du. Urdaibai. Mazazpikoladan. ¡Ay! Calma. Hondarribia.
Irutraineriko errentarekin une honetan Orio. Haizea, iparretik, 6 kilometro ordu. Trabestu bez, ongi trabestuta. Orain ere pasa, orain ere bai. Bueno. Trabestua gozatzen da. Donostiararen kronoan Hondarribia. Orioari da orain artean. Bigarren luzetik aurrera. Bai. Lehen luzean Donostiarra eta Hondarribia aurretik izan ditu. Otra batu zaio Rueri. Habe kolatuan, begira, olatua. Hori olatua, Baina, segundu desiente galtzen ari da Urdaibai, Oriok 8 du Donostiarra, 9 Hondarribia, 12 Urdaibai. Begira nola jarri zaion. Orain gogortu behar dute. Arrolaria gogortu patroia kontziak hartzeko. Sigue, Miguel. ¿Listos? 10-0-6 Orio markatutakoa. 10 eta 14 Donostiarrak eta Hondarribia. Ja, trabesten duenean. 10 eta 14 segundo berean, beste irurak. Beno, Orioren azkeneko estropadaketa ikusita, salsamendik berak izan zegoen, laugarren eta oso laugarren, ibilela, gaur beste Orio bat, Erlojupeko ganez. Orain Oriok Urdaibairi 8. Hor ikusten dugu, lehenengo kalea, ez dagoela hor ondo lerroan. Bueno, erabakia hartu behartzenean hartua dago, eta erlojupeko formatoan dugu jokoan. Horezko txanda Zarauzko ikurrinaren lehen jardunaldia. Oriok 7 segundo Urdaibairi, eta Hondarribiari, eta 9 Donostiarra. 35 paladan kanpora. Acepta el final, Barrique. Carga para. Ankarazo, Rua, Joritz. Erritik hacia lana. Zatu honek emango die, poza. Erra, iriondo. Galanta gainera. Erra, Cortei. Ahí vamos. Patroia bera begira. Piztu egin da. Etxegoie. Iru. Patroien zailkapenean liderra da bera gainera. 119 puntu ditu. Bigarren doan Unaxe Izagirre Getariarrak baino, 25 puntu gehiago. Etxegoien berare Getariarra da, baina Oriotarren txopan estreineko demoraldia du aurten. San Pedrotik etorri eta gero. Oten nivel. Minuto aboia. Minutu esan die. Zailkapen nagusiari begira, Orio urruti dago, laugarren toki horretan, beste hiru ontzi horiek ditugu, burrukan, eta hor, berdindurik dira Urdaibai eta Hondarribia, eta hauen atzetik 2 segundora litzateke Donostiar. Atrás. Oi ba! Usa duzu Miguel. Ze kolpe, Bunker. Hoi kamalau paladan. Estibor, ataca directo. Hora kontziak geratu egiten, hori txarra. ¡Ay! ¡Juégate, Risi! ¡Juégate! ¡Juégate, Porto! Bagoaz, hor da Orio. ¡Listo! ¡Salto! 15 eta 52 zierbenak, Dime, Yuri. Geratu gabe. 15 eta 31 Orio. Naturaren baldintzak ere ematen du aldatuak izango direla, Bai. ¡Ahí vamos! Orain txamarreko askatu die. ¡Sí! ¡Honei! ¡Honei, buka, bute! Bien, aseño! ¡Asea! Orio Urdaibairi 7, Hondarribiari 8, Donostiarari 10. 7-8 a todos. Ya, marca final. Informazio guztia azkar laburtu. Bai. Marca final. Oriorik distiratxuen ari da, agertzen gaur erlojupeko honetan. Bilbon gertatu zen bezala. Ara, lengoa, errepikatuta. Hori beira azkarate berak ere, karo. Airean geratzen baita, gorputza. Entramos en cacho malo. Lárgate. Hemen Donostiarra. Gogoratu zailkapenean 3 direla. Urdaibai liderrak Hondarribiari 3 puntu, Donostiarrari 5, Oriori 20. Baina erlojupekoan segunduak gaurko honetan Orioren aldekoak dira. Edazia boga, trabestua... Horentxe. 15 eta 29. Atzera gore ibili da. Atera! Eta hor, ligari begira, segundo bat Urdaibai eta Hondarribiaren artean. Hor oso garrantzitsua da, bi hoien artean zein dagoen aurretik, zailkapeneko lehen biak aie direlako. Donostiarraren kronoa hobetzen ari dira biak. Ahora! Va!
¡Sáltale! ¡Sáltale! ¡Dale! Baita meretzi pala olatu baina, Donostiarra. ¡Bai! ¡Hay que darle a esta ola, ¡Ahí Barekin! ¡Va! Alizaren bila, orain berdeak doaz. ¡Salta! Ama Guadalupeko Gaineroko kirolariak. ¡Ahí! Hemen da. Iruditu zait aurreko pizia bogetan, zabaltxo bezala joduela ziagoa. Bak, egun zer egin. Eta orain, anan, Mikel Orbaños bere ere. Bai, aholkuak ematen, Horru biziak. 15 eta Margen gehiago egin hau hobea iruditu zait. Donostiarrak baino bat gutxiago. ¡Síguele! Ea ba. Orioren aldeko kronoak, 7 Urdaibairi, 9 Hondarribiari, 11 Donostiarrari. ¡Atrás! ¡Atrás! Ea maniobra. Orio primero, empate con nosotros. 1 Hondarribi. Sigue. Horre esan die, nabarmen. Informazioa. Kudeatzen, nabarmen zurra. Ligako lehen postuari begira, lehiatzen podalako hori jo. Orain une gozoan da Urdaibai, Orain une gozoan zenez. Listo. Ea, hori 31 Hondarribiak, 38. Ea ziagoa. Geratu gabe. 15 eta 27. Ziagoa hona iruditu zaika. Bigarrena, izango litzateke. Eta haientzat garrantzitsuagoa dena, Donostiarra orain Hondarribiaren kronotan. Berriz Hondarribia olatuarekin 9 segundora. Orio, Urdaibairi 6-7, Hondarribiari 9-10, Donostiarrari 11. Denborarik onena, Orioari da markatzen eta Urdaibai bigarren alitzateke. Kolunga bera ere hor, zerbait esaten. Azpiti risi entzuten da, beira risi. Ia palero, hor, hanka aurrean ez horrean. ¡Sigue! ¡Nadie para ahora! Bo segundo, Bentza bera ere. Bai, danak, dena ematen ari dira. Gorputza txikituta eta segi egin behar. Piso larga, pico delante. Hemen bi gauza daude hemen. Batetik, ikurriñari begira, noiz eta gaurko 12 puntuak Orio geraman, ikurriñari begira zenbat galdu. Hori bat. Eta bi, Hondarribiren aurretik bukatu. Eta Donostiarraren aurretik ere bai, jakina. Hor dago, erronka bermeotarrentzat. Segundo batean dabiltza Urdaibai eta Hondarribia. Eta orain hori errekuperatzen ari zaizkie. Errekuperatu egin diote, bai. Hondarribia bera ere, oso azkar dator orain, Abiadura hartuta. 4 segundora Urdaibai, Hondarribia ere bai, eta 11 Donostiarra. Orioren errenta nolabait jaten, begira Hondarribia, 3 segundura urbildu da une batez. Hor, urak oso txekina daude, oso txekina daude. Urdaibai eta Hondarribia luze honetan azkarrenak dira. Nabarmen, olatu hartu begira orain Hondarribia 2 segundora. Orio, 2 segundora Hondarribia. Laura Urdaibai 11 Donostiarra, 10 Orio, elmugara urbiltzen. Orio azken txampan. Hemen da Orio. Orain arteko denborarik onena. Bai Orio, 20-43. 20 minutu eta 43 segundo. Eunenekoak gero finduko dituzte. Berriz tartea Orioren alde, 5 segundu Urdaibai eta Hondarribiari atzetik Donostiarra. Digari begira, Hau lehia, hau, ikaragarria dago. Ematen du, luze honetan oso bizko retorri beharko direla Urdaibai eta Hondarribia Orioren krono hori hobetzeko. 40 pala dan Donostiarra orain. Donostiarra izango da hurrengo almugan. Oriok 20, 43 eta 40ko kronoa markatu. Hori ez du hobetuko Donostiarra. Orantxe 40. Orain berriz Urdaibai. Urdaibai Orioren denboratan. Hondarribia 3 segundora, Donostiarra 7. Hor da Donostiarra. Bai Donostiarra, 20 eta 41.
Hain uste dut, olatu aldia datorrela. Olatu aldia, ikeragarria. Begira. Kronoa Orioren aldekoa da oraindik erreferentziatan Urdaibairi bat. Hondarribiari 3, Helmugan Donostiarrari 7. Begira, Calleja. Patronari lagundu. Eta estriborra tiragabe. 6 delante. Urdaibai Oriorekin parekatuta. Oi, orain Hondarribia Erne. Hondarribia Orio baino bat bizkorrago. Ea Helmugan. Hemen berdeak. 3 segundo bere. 20-43 Orioren demora. Olatuan berdeak. Argi olatu horri. Olatu. Oso pizkorra. 43 eta 70. Momentuz Orioren atzetik eunenekoetan. Urdaibai. Urdaibai ziztu bizia. Begira nola lagundu dioten estri horrek, Lasai. 43 Orioren denbora. Hondarribiaren dute oraindik pantailan jarri aurrena, 20-43 euneneko Hondarribiarentzat. Hori 16 eunen kendu dizkio 6 segundu Donostiarrari. Hor dator Bermeo. Sigue. Va. 20 segundo ditu sartzeko. Erreferentziak Urdaibairen aldekoak, Urdaibai. Hogei eta berrogei. Nola aldatu diren gauzak azken luzean. Harrigarria da. Hondarribiari puntu bat zartu dio. Orion Donostiarrari 3. Azkenean Bermeotarrentzat 20 eta berrogei. Harrigarria, Urdaibai Orioren atzetik zen, azken ziabogan 6 segundu atzetik. 3 delante. Buelta eman eta 3 aurretik. Behin betiko aldira, Mikel? Bueno, pantailan agertzen dira euneneko eta guztiz, zuzendu egin dute Bermeorena 20 eta 29 eta 88. Beraz, hau da zailkapena, jaun Andreok, dida batean albistegiarekin joango gara, hau lehen jardunaldia da Zarautzen Urdaibai 20 eta 29, bigarren Hondarribia 3 segundura, gero Orio, laugarren Donostiarra, jarraian Zierbenak, Getaria, Ondarroa, Lekitxarra, Santurtzi, Kaiku, eta azken tokian Ares. Lidertza sendotu dute Bermeotarrek, 161, bigarren Hondarribia, 3garren Donostiarra, laugarren Orio, bekaldean, 10garren Santurtzi, 3 puntu, Santurtzi eta Lekitxarraren artean, zuloan Ares, ETB laukatearen bidez jarraituko dugu orain, eta berehala, lehen katean, gaur egun albistegia. Eskerrik asko guztioi, eta aurrera gaur egun albistegiarekin ETB baten lankideo. ETB laungara. Euskal Telebistaren laugarren katearen bidez orain agur bero bat guztioi. Eta Zarauzko ikurrinaren lehen jardunaldian garaipena Bermeo Urdaibai lortu du erlojupekoan. Eguna oso goraberatsua, lehen txandan Ondarro azkarrena. Lerrokatuta jokatu da, bigarren ere bai, hor Getaria ordurarteko denborarik onena markatu du. Baina gorabera bat izan da, lehen kaleko Buiarekin eta atzerapena handia 25 minutukoa, gero erlojupekoan jokatu behartzela erabaki du lehiaketa batzordeak, eta lau handiak ohorezko txandako lau indartsuenak erlojupeko lehian izan ditugu, eta naiz eta Orio kronorik onena markatu lehen 3 luzeetan, azkenengoan Urdaibaik izugarrizko lana egin du hor poparean, eta liderrak lehen jardunaldiko 12 puntuak eraman ditu 20-29, eta ikurrinari begira biharko jardunaldiko denbora batu egingo direnez, errenta Hondarribiari 3 eta 36, 3 segundu pasatxo, eta hori 3 terdi, 3 eta 52. Donostiarra urrutixiago 11 segundora. Ohorezko txandako laurak begira nola ibili diren, baina seguruenik arriskuak hartuta eta bila hor aprobetxatuz. Gordetzeko modukoa hau, Ikaragarria. Hankekoen eta hankaurrekoaren lana. Ikaragarria, Bermeotarren lan hori. Trabestu ingo litzateke, treneru. Izugarria izan da, eta egan egiten etorri dira Bermeotarrak, Bizkaia traineruarekin, eta krono guztiak txikitu dituzte azken luze horretan.
Urdaibaik 20, 29 eta 88, Hondarribiak bigarren, eta Hondarribiarentzat izugarrizko eunenekoak dira horiek, puntu hori oso baditsua delako, hasi denean jardunaldia, 3 puntuko koska zegoen Urdaibai eta Hondarribiaren artean, orain 4 joan da diferentzia. Urdaibaik 161, Hondarribiak 157, Donostiarra 8 puntura geratu da, lidertzari begira 8 puntuko koska handia da, laugarren Orio 129rekin. Eta bekaldean Lekitxarrarentzat jardunaldi ona, hasi da 5 puntu Santurtziren atzetik eta orain 3 puntura hurbildu da. Eta maila galtzeko zorian, naiz eta orain 3 estropada falta diren, Ares Ferrolterrako ordezkaritza. Sara Gandara nahi duzunean hitza eskatu, hortxe da Gorka Aranberri, eta iristen ari da bai. Laister izango da gure lankidearen ontzian, harrigarria, Zarauzko Arraun Elkartekoen ordezkariek ere gaur egin behar izaneko lana, baina horrelakoa dira egunak eta bai. Bueno, eskertzen diogu Gorka Aranberriri, beste kirolari guztiei bezala, bizkor gure ontzira, joan izana aurrera, Sara Gandara. Bai, Gorka Aranberrigo berri da, bueno, zoriona. Eskerrik asko. Egan egin dozue, azken luzean. Egan bai, arraunen nahiko txugun indeu. Nik uste, estropa asko luzatu, ordu erdi luzatua, eta mutilak etzekin ze pasako zan, eta pixkate kostaitea, konzentrazio hori mantentzia, baina iruditzen zait, mesede eta banen digula. Nik barruan pentsatzen da mizan, mesede digula bakarrikan arraunen itia. Eta estropa boroi jain deu. Referentzi bagen eskan, onak zian, rival direktokiko behintzat, hori jo ustete aurrego ibili dela, baina guri egiten eginan, eta bagenekin, guri egiten nahi balima ginen azkeo largon, beste puntzu bat egitu ginen eta alas izan da. Gaurko itxasoa, ez da, txantzetarako moduko. Ben oso agresiboa da, nik ez dut, zautzen behintzat itxaso txarrak izan dira, baina hau mareantia da. Balizan jartzeko ere asko kosta izan zaigu, eta itxaso txarragoak ina erresagotan jarri izan, baina korrienta hundila da. Eta nahiko ondo moldatu geha, dano kale igualetikan, ikusi dugu diferentzik iztiala hondik, eta behitu, alde txiki bat da gau, beti alde ukitzia hobi izatea, eta bihar beste da. Itxasuan, norabidea sarduratzeaz gain, eta beste hainbat gauza, Gorka gaur gezurtzo batzuk ere esan dituzu denborei dagokienez, Ba, ez dakit. Referentzi baneskan, baina mutilak genituen astoratu nahi. Eta esan dizutena, banekin ondo eginala, eta hoxe itien nahi nun, eta azkenego largo arteola, ez dilete zeik izan, referentzik izan, eta berian jundia, eta behitu, azken largo oso matin deu eta estropa irabazi. Zorionak, bihar arte. Oida, eskerrik asko. Bihar gehiago, bihar alde batetik Ikurrinari buruz, Ikurrinaren leian hor alegin handia, hori da bat, eta gero bigarrena, noski, zailkapen nagusiari begira. Poliki, puntu horiek biltzen ari da Urdaibai eta aurkari batzuk urruti lagatzen. Kasu hontan Donostiarra da, gaurko kaltetuena zailkapen nagusiari begira. Patroien zailkapenean gaur ez da punturik banatu, beraz lehen bezalaxe dago eta lidertzan Ander Etxegoien. Etari arrabera Orioko patroia gaur egun 119 punturekin, Unase Izagirre bigarren, 94rekin, gero Feliz Duarte, laugarren, Gorka Aranberri. Eta luze errepasatuko dugu orain baita ere datu sorta, patroien zailkapenaren bekaldeare hortxe duzue, estropada gutxien egindakoa, Montenegro, estropada hasirakotan bakarri parte hartuta, azken tokian gero Raskadoren aldeko apustu egin duelako, bere prestatzaileak Pelaez Jaunak Areseko entrenatzaileak. Hor begira, Orio, nik uste dut orain biharko ontzia antolatuko duela Salsamendik edo buruan duena eta buelta egiteko Getariara, ez da, hala dirudi, eta hori ere usadio bat izaten da entrenatzaileen artean, eta, Mariotaren garaian, Etxegoien, gaurko honetan patroien zailkapenean, eta Gorka Aranberri lidertzan, eta 161 puntu Urdaibaik, Hondarribiak 157, 4 puntuko koska dago, eta gaurko jardunaldia 15garrena da, beste 5 falta dira liga erabakitzeko. Pausu, baina Urdaibai ari da bere lidertza hori sendotzen. Erabakita ez dago ezer, ez da gutxiagorik ere, baina errentatxoa hor dago. Eta Urdaibairen alde esan behar da,
demoraldi honetan, egun beltzik, egun penagaririk eola sailkapenari begira, ez duela izan. Ez du izan, eta, bueno, gaurko puntu hori ere pentsa zenba balio duen Hondarribiaren aurretik iratzea, ez baita berdina, 2 puntura edukizura Arerio zuzena, edo Laura. Kontua da, Mikel, oraindik 5 estopada falta direla, 2 hemen Zarautzen, itxaso mugitu hauekin, Galiziako biak, Bermeo eta Portugalete, eta horrelako eitzagun kontu, gaur lerrokatuta jokatu izan balitz, gaurko giroa betan da, kaleen artean, eta horio gaur erakutsi den mailarekin, hor bat edo beste esartzeko, ez da ia ezer behar. Al otro lado! Bueno, nolabait azken bilduma bat egingo dugu orain, ea hasteko nahi duzuenan lankideok Bermeotarren gaurko azkarrenak izan diren mutil hauen azken minutu hori erlojupeko lanean. Una ola y delante, listos. Dale, Irak. ¡Calle para! ¡Sí! ¡Oye! ¡30 últimas! ¡Rema, cabeza! ¡Caluda! ¡Lasai! ¡Ay! ¡Atrás! ¡Atrás! ¡20 primeros! ¡Dale! ¡Va! ¡Rema! ¡No subir más! ¡Ay! Sigue. ¿Listos? ¡Ah! ¡Dale! Última ola. Sigue. Va. Hemen Gorka Aranberri, erakustaldia eman da gaur ere, non eta hemen bere herrian, Zarautzen, Bermeotarren txopan. Irrifartxu posik da, mutilei txaloak eskaintzen, Borja Rodrigo zoriondu du, baita ere, Zarauzko alkate jaunak txurrukak, eta, bueno, posik doa barura. Gaur ez dago, saririk hor elastikoak bai, liderrak azpimarratzeko, eta Gorka orain dida batean bizi, Trainerutik egin du maniobra, badoa bere ontzira. Hortxe dira, Bermeotarrak erakustaldia eman dute azken luze horretan. Oraintxe ikusi dugun hau, benetan harrigarri. Hemen bukaera berriro, hemen. Begira, Hankekoa, jaile Beto gorputza, Beto Petroiaren gorputza. Zera, bilda, nola hutsen dira, begira, arraun luzea zerretik eramaten den, Uretan Uretan mantentzeko, Egira zein dar, puntzakako indarra. Hauek kirolariak dira, baina punta-puntakoak patroian. ¡20 primeros! ¡Dale! ¡Va! ¡Rema! ¡No subir más! Claro, alperri da hor. Danak isilik aginduak entzun eta ekin, eman! ¿Listos? ¡Ah! ¡Dale! Última ola. Sigue. Va. ¡Atrás! Zarraunlariak tira bestelanik ez hor. ¡Atrás! Ontzia gogortu, claro. Sigue. Vale. Hortxe bukaera! Eta ontzi barrutik ere badugu! Goazen ba, Bou Bizkaiara! ¿Listos? ¡Ah! ¡Dale! Última ola. Sigue. Va. ¡Atrás! Vale. Ze sinkronizazioa! Patroia eta Istriborreko kontrankeko Harrisi Iglesias. Erakustaldia eman dute. Gogoratu, horiok 6 segunduko abantaila zuen azken Ziabogan eta Helmugan, Oie Jan eta beste 3 terdi zartu dizkio hori eta tartean Hondarribia. Bueno, haizea. Lehen eta bigarren txandak eta orain hirugarren txandan haizea bera. Urak buelta hartu duenean, gaur ere, 0,9 lehenengoan, haizeak bera egin du. bigarrengoan, eta hirugarrengoan 5,1. Bai, buelta hartu duenean gaur ere mareak, zera eginda jetxi baina gaur, Gorkak zer esan diguen. 33ko koefizienterekin, ze korronte zegoen da bestea. Itxaso handiagoarekin, itxaso txarragoarekin, askotan hobeto ibili direla gaur, itxasoan balitzak hartzeko eta aba. Eta hemen olatuak, lehen txandan, bigarren txandan,
bigarren txandak hor olatu aldia nabarmen. Eta hirugarrengoan. Eta hirugarrengoan, etorreran, hor bigarren luzeko etorrera horretan, olatu aldiak, bai. Hortxe, bai. olatu aldia handiena, baina horiok zukutu du. Bai. Horiok zukutu du. Bai. Eta alderantziz bukaeran, Hori da. momentu honena behar bada, Urdaibek harrapatu du, edo abilizi gehiago izan dute, edo hor dago, konparaketa. Bueno, garbi dago gaurko lehia honetan zer gertatu den, eta bigarren jardunaldia izango dugu, eta garbi dago emakumeetan, alde batetik Orioren nagusitasuna, matematikoki txapeldun aurreko asteburutik, baina Zarauzko ikurrinarekin borobildu nahi dute Euskotren Ligan aurtengo nagusitasun hori, Ibon. 10 segundo luze eta esango nuke, biharko Zarauzko ikurrina irabazteko Oriok pauso handia eman duela, eta Euskotren Ligan hor ikusgai dagoena eta benetako finala bihar Tolosaldeak eta Donostiarrak eta Tolosaldeak jokatuko dutena. Euskolabel inguruko emaitzen inguruan, aipatuko nuke lehenbizikoa, Mikel, banderari begira, Donostiarra 11-ara, aurten ikusi dugu, erakustaldiak ematen, baina 3 segundo terdian ditugula Urdaibai, Hondarribia eta Orio. Beraz, aukera 3 ontzientzat errealak irabazteko. Eta bestetik, ligari begira, Urdaibai gaur beste puntutxua irabazi duela, eta 5 estropada faltan asko balio duela horrek. Asko, ikaragarri balio du horrek, eta puntu hori bat gehiago, baina bat gehiago estropada bat gutxiago falta denean. 5 estropada bakarrik falta direnean. Eta goikaldeko burruka horrela dugu, goikaldeko burruka mamitsu hori, bihar ikusiko dugu, ikurrinari begira ere, 3 segundu eder baditu, Urdaibaik errenta badago, eta bihar hori babesten aleginduko dira. Espero dugu berriz ere lerrokatuta aritzea, formatu horretan jokatzea biharko estropada. Hori goiko postuei begira jarrita, eta bekaldean, Ares gaur esan behar dugu gizonezkoen lehian ondoa jota ikusi dugula, oso urruti, mirari bat beharko lukete Galiziarrek hortik hanka egiteko, eta bestalde Lekitxarrak pausio bat eman du, eta playoffeko tokian da, baina Santurtzi hurbilago dut. Hori da, Santurtziri 2 puntu jandizkio Lekitxarrak, eta 3 estropada baino ez dira falta, beko borroka hori argitzeko, iruditzen zait ja Aresek azkeneko igurtzitik oso gertu dagoela, matematikak aipatzen hasten girean kontu kaskarrak izaten dira, eta Lekitxarrak gaur bere eguna baliatu du, baina iruditu zait Santurtzik lehenbiziko kale honetatik estropada oso egin duela, eta Soterak azkeneko pare bat astean gore egin duela, Mikel. Bueno, eta bestetik emakumeen lehiari dagokionez, bekaldean bihar erabakiko da zein salbatuko den, zein izango da sailkapen nagusian 3. eta zein joango den playoffera. Eta Ibon Gaztañazpi Tolosaldea biziri dago, Tolosaldea poparian ongi moldatu da, gaur Brankaseren nahiko txukun ibili dira, bihar Sirte Osart, bien artean dago burruka hori, Donostiarra eta Tolosaldearen artean, momentuz Donostiarra puntu bat aurretik, baina bihar Tolosaldeak aurre hartzen badio, bakoitzak elkarren arteko berdinketa hori bukatu eta orduan elkarren arteko lehia bakarra kontuan hartuko da, bakoitza 7 izango lituzke irabaziak, eta kasu hortan, azken egunean azkarrena izan denak salbatuko luke larrua, eta hori irabazten badu bihar, 3. bukatzen badu, Tolosaldea izango. Bihar final bada, iruditzen zait, haientzat bai. Konfiantzaz eta sasoiz, Tolosaldea Donostiarraren gainetik dabilela, ea zer ikusten dugu. Ederki, Sara Gandara, nahikoa egin du, hainbeste denbora hor uretan atzera eta aurrera eta ondo guztita izango Sara, azken balorazio bat dida batean, aurrera. Bueno, ia 3 ordu eta erdi dira uretan gaudela, eta egia esan, nesken txandatik orain, esate baterako une honetan bertan, desente bera egin du itsasoak, eta egia esan orain nahiko ondo gaude, baina oso momentu latzak pasatu ditugu eta pusti egin gara. Olatu parrasta bat sartu zaigu eta pusti gara goiti bera, baina bueno, hau dago gure lanak daukan kontuetako bat, eta jazta, bihar beste egun bat da, eta sekulako ikuskizuna eskainiko digute traineruek seguro berriz ere, ia balizarena konponduta dagoen, seguru baietz, biharko, eta esan dakoa, bihar hementsi izango garela berriro, protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugula, eta gaur eskerrak bereziki, Jon Artola, Zarautz Arrano Elkarteko presidenteari, laguntzai zugarria, ikaragarria eskaini digulako, protagonistak bere zodiakarekin gure ontzi honetara ekartzen dike. Ederki Sara, gogoratu ikusentzuleok bihar 11 eta 20 minututan egingo dugula batzuekin, estropada emakumena 11 erdietan hasiko delako. Gero
sari banaketa dagoelako, eta Euskotren sari hori garailarentzat, hori horentzat, eta minutu batzuk hor joango direnez, 10 minutu lehenago hasiko gara, 11:20 lehen konexioa, 11:30 emakumeen estropada Euskotren ligako azken jardunaldia. Gaztainazpi jauna, gora beratxua, baina era berean mamitsua ere bai, gaurko hau hemen zarautzen. Estropada hona bai, baina niri hau zapore garratza utzi dit, hemen gertatu den guztiak, eta bestetik eta bukatzeko goraipatu nahi dut, eta txapela kendu egingo nuke, balizatzaileek egin duten marinelauen lanaren aurren, hemendik, zorionak, hori nabarmenduko dugu. Askoz gehiago, ezintzen egin. Hori fundamentu. Halaxe da, bueno, besterik ez, arazoak arazo, gora traineru estropadak, eta ondo bizi, bihar arte!